Kaixo guztioi, ongi etorri GZ podcastera, geopolitika ikerketa taldearen podcast saiora. Gaurkoan berriz, euskarazko programazioaren baita dagoen beste saio batekin gatoz, eta saio honetan Afrikara bidaiatuko dugu, Angolara konkretuki. Kontinentean deskolonizazio prozesuen baitan herrialde honen independentzia eta honen baitan eman zen guda izango dugu gaurkoan aztergai. Eta saio hau, Josetxo Otegi historialariaren laguntzarekin prestatu dugu, baina Josetxori hitza eman baino lehen, gogoratu, sare sozialetan topa gaitzak ez duela. Telegramen edapena difusion geopolitikaz, iVoox eta Spotify GZ podcast, eta Twitterren edo izan, abildua GZ podcast. Eta orain bai, aurrera. Josetxo, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko zure gonbiteagatik parte hartzeko geopolitikaz programan, nitzako plazer bat eta ohore handia da zuekin partekatzea une zoragarri hau. Eta entzulei esango diet, egunon, arratsaldeon edo gabon, ez dakit zer ordutan entzungo dute, eta espero dut interesgarria izango dela beraientzako. Podcast baten abantaia, alegia. Bueno, Afrika ez dugu askotan jorratu egia onartu behar da, baina ukaezina da kontinente honek izan duen garrantzia historian zehar eta zer esanikek gaur egun. Baliabide naturalek munduko geopolitika baldintzatu dezakete, eta atzera begiratzen badegu ere, esoik mineralek, baizik eta Angolaren kasuan, gaur jorratuko dugun herrialdearen kasuan, petroleoa edo diamantez gain, bereziki pertsonen trafikoak, ere, esklabutzak alegia, bere garrantzia izan du historian zehar. Bueno, hau ere, nik uste dute gai hau esklabutzarena jorratuko degula edo aipatuko degula pixkat aurrerago, baina entzuleari esan, hau presente izan behar duela esklabutzaren kontuarekin. Baina, hortaz aparte, Josetxo, gai hau Angola kolonizaziotik independentziara deitu diogu programari, zergatik, zer jorratuko dugu pixkat laburbilduz. Bueno, hasteko, zuk aipatutakoa esklabutzari buruz, begira, hain zuzen, Angola, tamalez, eurozentrismotik abiatuta, historian sartuko da, kolonialismoaren eskutikan, bai? Eta agertuko dira Angolan, batez ere, Asiako bidean, daudenean, bilatzen, espezieetara iristeko bide bat, bai? Eta gero aurkituko dira, Angolan badirela beste baliabide batzuk esplotatzeko, hoien artean esklabuak, bai? Gero aipatuko dugu. Begira, hortikan, esku horretatikan agertuko da edo sartuko dute Europarrek historian. Zergatik Angola, oso galdera ona, ez da, bertan laburbiltzen direlako hainbat gaia, bai, eta horrek egiten du Angola hain berezia. Alde batetikan kolonialismoa aipatuko dugu, bestaldetikan deskolonizazioa, baita ere gerra hotza aipatuko da, eta kasu honetan Kubaren papera oso berezia izango da, beste toki batzutan, baita ere gertatu zen, Angolan batez ere, eta baita ere ikusiko dugu hainbesteraino izan zen eragin hau, Afrikako hegoaldeko eskualdean ere, ondorioak izango ziela, Namibia, Hego Afrikan, eta bar. Orduan, iruditzen zitzaigun, Angola, oso interesgarri izan daitekela geopolitika zen entzulentzako. Hau esan da, has gaitezen Angola. Lehenik eta behin, nik uste dut horrelako herrialde bat agian guri euskaldunei askotan, bai distantzia kulturalangatik edo geografikoangatik, pixka turrun geratzen zaigula gure mentalidadean, eta Angola kokatzea bere espazioan eta baita denboran, historian, alegia, garrantzitsua dela. Azken finean, geopolitika, geografia politiko eta sozialari egiten dio erreferentzia, eta zein izango da gaurko programaren marko hori edo. Komentatu dezakezu pixkat Angolaren inguruko daturen bat, entzuleak pixkat kokatzeko.
Nola ez, gainera, lehenbiziko urratsa beti hori egin behar da, bai, kokatu geografikoki eta espazioan eta denboran, historian, bai. Gainera, hartzen baldin badugu mapa bat eta bereziki gonbidatzen ditut, animatzen ditut entzuleak podcast hau entzuteko mapa bat aurrean izan da, ulertuko dira gauza asko bakarria mapen bitartez, bai? Angola Afrikako hego-mendebaldean dago, bai? Eta bere hiriburua Luanda da, bai? Mugak ditu hainbat herrialdekin, Namibiarekin hegoaldetik, Zambiarekin hego-ekialdetik, Kongoko Errepublika Demokratikoarekin iparraldetik eta ipar-ekialdetik, eta baita Kongoko Errepublikarekin ipar-mendebaldetik. Bestalde, mendebaldean kostaldea du, Ozeano Atlantikoan, eta baita ere dago zati bat, Kabinda izenekoa, iparraldean, baina exklabe bat da, hau da. Nolabait esateko Angolaren zati bat, baina Angolatik kanpo, bai? Eta hau da, muga egiten duena Kongoko Errepublikarekin eta Kongoko Errepublika Demokratikoarekin. Bestaldetikan Angola hitzek pistak ematen dizkigu, beti, eta Angola hitzatik dator kinbundu hitzaren portugesezko forma bat da, bai? 15. mendetik 16. mendera Endongoko erresumako buruzagien izenburuari erreferentzia egiten diona, Angola hitzena. Eta, bueno, gaur egun, hizkuntza ofiziala portugesa da, hau da kolonizatzaileen hizkuntza, baina bitxia da, independentzia lortu arren, mantendu egin dute, nolabait hizkuntz frankoa edo guztiok ezagutzen duten elkartrukatzeko hizkuntz bat bezala, bere garaian latina izan zen bezala, edo gaur egun hainbeste tokitan ingelesa, eta beste hizkuntz koofizialak ere badira, esate baterako Kikongo, Txokgue, Umbundu, Kimbundu, Engangela eta Kuaniama, baita, bueno, entzulek kontuak ateratzeko 39 hizkuntz hitz egiten dira Angolan, bai? Horrek ez du esan nahi guztiak ofiziala direnik, bakarrik arestian aipatutakoak, eta, bueno, bakarrik hau esatearekin ja konturatzen gera kulturalki eta aniztasun izugarria daukala, bai? Klimari eta paisaiari dagokionez, Angolak, 1.246.700 kilometro karratu ditu. Hau da, beste hitz batzuekin esan da, Bretaña handiaren tamainaren alako 5 inguru izango lirateke, osea, izugarri handia, bai? Eta bertan, baita ere, paisaia eta klima aniztasuna ere nabaria dira. Angolan aurkitzen ditugu, oian eremuak, zuhaizka sabana, eta baita ere, 1.200 eta 1.800 arteko metroko altuerako lautada zentrala baita ere. Kostaldeko, hegoaldeko eskualdea, Namibiako basamortuaren luzapen bada, eta Angola, beste paisai ezberdinekin, baliabide mineral asko ditu, petrolioa, diamantea, mineralak, eta noski hau oso apetagarria egiten du, kanpoko potentzia arrotzentzako, bai? Eta, bueno, ja, kokatu egin dugu denboran, kokatu egin dugu espazioan, geografikoki, eta orain, Carlos, zu esan bezala, historian edo denboran kokatzen hasiko gea, bai? Historia irakasten digutenean oso historia eurozentrikoa da, ez? Eta, bueno, hemen hasiko gea aipatzen Angola portugesak iristen direnetik, baina entzuleak gogorarazi behar diet, Afrikak baduela historia zahar oso interesgarria kontatzen ez digutena, eta gaur, denbora faltagatik aipatuko ez duguna, baina zalantzarik ez izan, Afrikak historia oso interesgarria daukala, beti estalia izan dela, eta nola baita esateko ere gogoratu dezagun guztiok, Carlos, ni, zuek, entzuleok, nolabait esateko Afrikako seme-alaba garela, ez? Han sortu baitzen gure espezia, bai? Bueno, hau esan da. 1982an, Diego Cao, Portugaldarra, agertu zen Kongo ibaiaren bokalean. Gogoratu dezagun, Portugaldarrak bilatzen ari zirela ruta bat Asiako espezietara iristeko, eta hasi ziren juten hegoalderuntz, bai? Afrikako kostaldea jarraituz. 1573an, Paulo Díaz de Novais, Luanda
izeneko kokaleku bat sortu zuen, eta ondoren barnealdera jo zuen Kuantza ibaia jarraituz. Hau izango da Angolaren kolonizazioaren benetako hasiera. Izan ere, data honetatik 1921 arte Portugal etengabeko gudetan ibili zen, bai? Eta, bueno, kasu honetan, konkistatzeaz gain Angola, Portugaldarrek 3 milioi pertsona inguru baitu zituzten Ameriketan esklau bezala saltzeko. Izan ere, Kuba, Brasil eta Dominikar Errepublikan badira Angolako jatorria duten esklaboen oinordekoak, bai? 19. mendean, barrurantzar... Bai? Barkatu Josetxo, hau esklautzaren datua oso garrantzitsua izango da, pixkat aurrerago jorratuko dugun gai batentzat. Orduan, entzuleari esklautzaren kontua presente ukitzea gai hori, ze izango da ere arrazoietako bat pixkat aurrerago, komentatuko duguna, kanpoko indarrek Angolan bertan parte hartzeko. Bai, eta ikusten dugu, Kuba aipatu egin dugula, eta gero Kuba berriz aipatuko dugu, bai? Oso ondo, oso zuzena da zure aipamena. 19. mendean, barrun sartu ziren, Portugaldarrak kostatu egin zitzaien, bai? Baina, azkenean juntziren konkistatzen, eta 1920ko hamarkadan kolonizatu zuten Angolako lurralde hauek guztiak behin betiko. Enbunda herria mendean hartu ondoren, bai? Hauek ere, resistentzia jarri baitzuten Portugaldarren kontra, bai? Eta, hasieran, kolonia horiei guztiei, bai? Mendebaldeko Afrika Portugesa deitu zioten, eta gero Angola izena hartuko zuen 50ko hamarkadaren hasieran. Esan beharra dago, Carlos, Portugal hain lurralde txikia izan da, izugarria da nola ze beste lurralde asko handiagoa kolonizatu egin ditun. Ikusi besterik ez dago, gaur egun munduan, zetokitan mintzatzen da portugesa, bai? Brasil, Angola, Mozambike, Cabo Verde, Sao Tome Príncipe, eta hainbat tokitan, bai? Eta, kolonia hauen artean, Brasil zan agian, ingelesentzako India baldin bazan arribitxia, Portugaldarrentzat Brasil zan, eta, saten da, Portugaldarre bere gizea kapitalaren onena Brasilera zuzendu zutela, baina aldiz Angolara okerrena, bai, espetxe kolonia bat baitzen, bai, arabidatzen zituzten, presoak edo gizartetik baztertuak zeudenak, bai, eta hau, oso isla ere izan zuen, hainbat ataletan, esate baterako Lisboa zaharrean Angolari o país dos degradados deitzen zitzaion. Honek datu asko emate dizkigu, izan ere, nolakoa zen Portugal garai horietan, nahiea, 70. hamarkada hasieran, gutxi gora bera, kontekstu horretan ibiliko gea. Garai horretan, Portugalek estatu noboko erregimen autoritarioaren agindupean jarraitzen zuen, batzuk gogoratuko dira, Antonio de Oliveira Salazarrek, 1923an ezarritako diktadura bat zela, gogoratzea ere Portugalek egin baten Espainiako guda zibilean ere frankisten alde borrokatu zuela, bidali zituen bere tropak, Salazarrek, eta gero, 78an, esan daiteke, Salazar gaixotzen dela, eta horren ondorengo, Marcelo Caetanok hartuko zuen boterea. Diktadura edo erregimen autoritario horren baitan, ez zegoen prentsa askatasunik, ez da alderdik politiko legalik ere, eta, erregimenak kontrolatzen zituen hauteskundeak, edo esan daitekena. Hau da, dana, ezaguna egiten zaigu, bere garaian. Momentuan adibidez, jorratuko dugun testu inguru horretan, Portugalek ia 9 milioi biztanle zitun, garai hartan, beraz, etzan gutxi. Esan ze aipatu dezun bezala, Portugal geografikoki oso txikia da. Bere potentzia demografikoa kolonietan zuen, herrialdea bera, hau da, penintsulan kokatutako herrialde hori, nekazaritzan oinarritzen zen ekonomian, azpigaratu bat edo esan daiteke zuela, eta atzerriko herrialdeen eskuartze txikia ere bazuen, Amerikarrak, gero ikusiko ditugula pixka eta Angolan ere, inglesak, bazeuden horri inguruan, Portugalen inguruan, pixka euliak bezala zebiltzan kanpotar potentzia batzuk. Eta hau dena gutxi balitz,
lehen komentatu duzun moduan, Josetxo, herrialde hau, Portugal, Afrikako gerra kolonietan buru belarri sartuta zegoen momentu honetan. Eta karo, gerra horietan borrokatzeko soldaduak behar zian. Eta, bueno, zerbitzu militarra derrigorrezkoa zenez, askotan, jatorri portugeseko jende asko bidaltzen zen Afrikako kolonietara, altxamendu hauek edo isilarazteko edo zanpatzeko. Bai, eta bitxia dena da, zanpatzera bidaltzen zituzten bereik bezain pobre, edo agian pobreagoak Afrikakoak, baina askotan ikusten zuten berein bezain pobre ziren jendea zapaltzera bidaltzen zituztela, ez? Eta kasu batzutan, nolabiteko empatia ere sentitu egin zuten, eta bar. Gainera, gero, Portugal bere kolonia galduta gero, agertuko dira mertzenario portugaldar pilo bat Afrikan zehar batez ere borroka gerra galdu hoietan, eta bar, bai? Oso ondo dago aipatu egin duzuna, baina aipatu nahiko nuke baitare nola ikusten zuten, Oliveira Salazar, salazarismoak nola ikusten zituzten Afrikarrak. Angolaren kasuan, 1926an, han bat lege sartu egin ziren indarrian, bai? Eta lege hauen arabera Angolarrak banatzen zituzten, bereizten zituzten, arbaso afrikarrak zituztenak, natiboak ditzen zituztela, eta bestaldetik arbaso europarrak zituztenen artean. Hauek herritarrak deitzen zieten, bai? Gogorarazten du, nolabait, erromatar imperioan, bai, batzu zeukaten erromatar hiritartasuna, eta horiek zituzten eskubide guztiak, eta gero besteak, bestelako egoera juridiko edo legal batzuk zituzten, ezta? Ikusten dugu, berizketa hau Angolan ematen dela, eta horren arabera, bertakoak, natiboak, kapitazio zerga bat ordaindu behar zuten, eta behartutako lanetara errekrutatu zitezken. Aldiz, eta aldiz besteak ez, noski, herritarrak, ez, arbaso europarrak zituztenak. Baina, hiritar bihurtzeko, bertakoek edo natiboek zer egin zezaketen? Portugalgo agintari kolonialei monogamoak zirela frogatu behar zieten, portugesez arintasunez hitz egiten zutela, eta labana eta sardezkaz jaten zutela, eta baita Europako arropa jasten zutela. Hau da, hau honela ikusita, ez da zaila berehala egitea konparazioa Hego Afrikako apartheidarekin, ez da? Baina ikusiko dugu, injustizia bat ezin du denbora luzez iraun, inongo erresistentziarik edo erreakziorik gabe, ez da? Eta, ikusi dugu kolonizatzeko Angola borroka anitz egon zirela, ez? Baina, hemen berriz ere aurkitzen gara, 1928an, Angolako gazte intelektual batek, vamos descubrir Angola, kultur mugimendua sortu egin zuen, bai? Eta literatura aldizkari bat atera zuten, Mensagem izenekoa, eta poliziak laster itxi zuen, zen eta bi ale bakarrik argitaratzea lortu zuten. Baina, hasi txiki honek emaitzak emango zituen, ez? Bere erredaktore nagusia, Viriato da Cruz, poeta angolar handia izan zen, eta berarekin lan egiten zuten, gogoratu izen hauek, Agustinho Neto eta Mario de Andrade. Ikusten dugu beraz, azten dela, eta begira, 1948an, hau da, Bigarren Mundu Gerra bukatuta berehala, azten da, zerbait mugitzen kolonietan, ez da? Hainbeste, urte batzu berandugo, 1943an, Partido para a Luta Unida dos Africanos de Angola sortu egin zela, talde klandestino bat izan zen, eta hau izango da nazio eskapenerako lehen erakundea sortzen dena Angolan, Baina ikusiko dugu hainbat talde, gero nolabaiteko metamorfosi bat izango dela, eta beste talde batzutan bihurtuko da, eta bar. 1954an sortu zen beste talde bat, Eta hau da, jarrita aurretik aipatu egin behar da, zatiketa handia emango dela, Angolaren barruan, gogoratu, aniztasuna, kultura, hizkuntzetan, islatzen da baita ere, alderdi politikoan, ez da? Eta ikusiko dugu erakunde asko sortzen direla. Kasu honetan,
União das Populações do Norte de Angola sortu zen, Kinshasan, eta erakunde hau ez du izango izaera bat kontuan hartzen duela Angola osoa, baizik eta Norte de Angola, hau da, Bakongoen erakundek tribal bat izango da. Gero, erakunde hau bihurtuko da beste batean, eta hau gero entzungo dute gehiago gure entzuleek, FNLA, bai, FNLA erakundearen sorgunia izango da. Gero bultatuko gera erakunde hau aipatzera. 2 urte beranduxo, 1956an, MPLA, Movimiento Popular de Libertação de Angola sortu egin zen Luandan. Bai, talde hau nondikan etorriko da. Begira, arestian aipatutako Partido para a Luta Unida dos Africanos de Angola, beste mugimendu nazionalistea batzuekin elkartuta eta Angolako alderdi komunistarekin elkartuta. Angolako alderdi komunista, Portugaleko alderdi komunistak bultzatutako erakunde bat izan zen. Beraz, ikusten dugu, talde txiki ezberdinak, baina nolabaiteko afinidade bat daukatela, sortzen dute mugimendu bat handiagoa. Eta gogoratu dezatela entzuleak izen hau, asko entzungo dute hemendik aurrera. MPLA, Movimiento Popular de Libertação de Angola. Bere oinarria Luandako, gogoratu Luanda hiriburua dela, kinbunduak eta baita intelektual mestizoek osatzen zuten. Hau da, txuriak eta bertakoekin nahaztutakoen artean, hor sortu egin ziren. Bai, hauek aukera izan zuten beste hezkuntza bat izateko, eta hemen aurkituko dugu, lehen aipatu egin dugun Agostinho Neto, bai, Mensagem literatura aldizkariaren parte izan zena, hau sendagilea eta poeta zan, bai? Eta, MPLA izango da Angolako askape mugimendurik zaharrena eta herri oinarri oso zabala. Bestekin konparatuta, oinarri zabalena zeukana. Gainera, MPLA gaur egun Angolako gobernuan dago. Bestaldetikan, 1958an, arestian aipatutako União das Populações do Norte de Angola, bai, hauek Bakongo erakundearen tribala bat bezala ulertu zitekena, izena saldatuko du eta União das Populações de Angola izena hartuko du. 1958 eta 1967 artean ikusiko dugu Angolan alderdi eta erakunde tribalak ugarituko zirela. Bai, ikusten dugu Angolaren nortasun nazionala da zerbait pegamentu neko delikatu batekin pegatuta itxatxiko dela. Bai, nahiko euskorra izango da. Horren diokan ez dira, ez da nazio independente bat, baina ikusten dugu, mugimendu bat badagola, eta tentsio handiak, bai, bakoitzak ulertzen duelako Angola modu ezberdin batean. Eta, ikusiko dugu, 58 alderdi eta 26 erakunde sortu eta desagertu zirela garai honetan. Bai, ikusten dugu mugimendu asko dagoela magma honetan, eta, azkenean jungo da nolabait arrazionalizatzen alderdi eta erakunde kopuru hau guztia. Baina nahiko adierazgarria da ikustea, bai, nahi dute askatu eta baina ez dakite oso ondo horrendiokan nola egin. Bitartean, Angolatik ez oso urrun, Kongon, zerbait garrantzitsua gertatuko da. 1960an, ekainaren 30ean, Kongo Leopoldville, hau da, Belgikarren menpe zegoen Kongo, independentzia eskuratu egin zuen. Eta Kongoko mugimendu nazionalen ordezkaria zen Patrice Lumumba, lehen hauteskunde libreak irabazi egin zituen, eta lehen ministro bihurtu. Arazoak berehala agertu ziren, 3 egunetara, Katanga eta Ego Kasai lurraldeak, eskualdeak independentzia aldarrikatu zuten. Ze kasualidadea Katangan diamante pilo bat daudela, bai? Eta, etentzio guztien hauen atzean, frantsesak eta batez ere belgikarrak zeuden. Kontua da, urte bete berandugo, matxinatuek Lumumba atxilotu egin zuten eta baita erailere. Eta, konturatzeko ze punturaino garrantzitsua izan zen Kongoko independentzia, garai hartako nazio batuetako idazkari nagusia zen Dag Hammarskjöld, suediarra, hil egintzela hegazkin istripu batean. Istripu kako txartean jarrita, ze susmo handia daude, identifikatu gabeko
gerra hegazkin batek bota egin zuela, eta munduko zonalde horretan bakarrik Belgikarrak alzuten hori izan. Bueno, ikusten dugu, kolonizatzaileek eusten diotela alduten bezala bere interesei, bai? Eta nez eta Kongo independentia izan nahi dute ziurtatu ez duela benetako subirenatasun bat. Itzultzen geha Angolara, eta kasu honetan 1971 MPLA-ko kideak borroka armatuari hasiera emango diote. Nola, Luandan zegoen espetxea erasotu egingo dute preso politikoak askatzeko. Akasa de reclusao militar eraso egin zuten. Eta hemen hasiko da Angolako nazio eskapenerako borroka armatua. Eta honekin batera, munduaren ez beste puntan, baina bai agian itsasoaren beste puntan, beste gertakari historiko oso garrantzitsu bat eman zen. Izan ere, momentu horretan, abestiak zioen bezala, eneso llegó Fidel. 1956an, grama untzian bidaiatu zuten 80 piko irautzaiek Fidel Castroren gidaritzapean, Kubako hegoaldera heldu ziren, eta erronka makala zuten aurretik, Batistaren erregimenaren aurka borrokatu eta gizarte berri batera egitzea. Etzen ala moduzko kontua, baina 1959ko urtarrian bizardunek garaipena lortu zuten. Honen ostean, eta pixkat laburbilduta Kubako iraultza, ez gehalako hemen sartuko saio honetan, 1960ko iraiaren 2an Habanako lehen adierazpena egin zen, eta, honetan, Kubak munduan kolonialismoari, kapitalismoari eta neoimperialismo Ipar-Amerikari aurre egiteko duen erabakiaren aldarrikapena egiten du. Horrekin batera ere, Bahia de Cochinos edo deitu zen inbazioa urte bereko apirilean gertatzen da, eta nola ez Baudena Guda hotzaren testu inguruan kokatzen da. Gogoratu ere, paraleloki garai honetan, Vietnamgo gerra eta guzti hori Che Guevarak esaten zuen moduan. Bestialidad imperialista. Bestialidad que no tiene una frontera determinada ni pertenece a un país determinado. Bestias fueron las hordas hitleristas, como bestias son los norteamericanos hoy, como bestias son los paracaidistas belgas, como bestias fueron los imperialistas franceses en Argelia. Porque es la naturaleza del imperialismo la que bestializa a los hombres, la que la convierte en fieras sedientas de sangre que están dispuestas a degollar, a asesinar, a destruir hasta la última imagen de un revolucionario, de un partidario de un régimen que haya caído bajo su bota o que luche por su libertad. Y la estatua que recuerda a Lumumba, hoy destruida pero mañana reconstruida, nos recuerda también que no se puede confiar en el imperialismo, pero ni tantito así, nada. Kubak internazionalismoa oinarritzat izan da, eta iraultza mundu osora edatzeko ikuspegiarekin, hainbat misio internazionalista burutu zituen. Hala nola, adibidez, 62 eta 63an Algerian, 1965an Kongon, eta hau interesgarria da, ze hor bertan adibidez parte hartu zuen Che Guevarak, eta, Che Guevararekin 120 kubatar inguru, horri bilizean gerrilan, esan, etzen oso ondotera, kubatarretzat. Honen inguruan adibidez badago liburu bat, El año que estuvimos en ninguna parte, Txalaparta argitaletxeak editatuta norbaitek kontsultatu nahi baldin badu, misioetara itzuliz, 1973-74-74an, Sirian, egon ziren kubatarrak ere, Yom Kipurreko guda horretan parte hartzen, hau ere podcasten baten jorratu dugu. 1977-78-78an Ogadaneko guda, Etiopia, Etiopiari emandako laguntza. Gero Etiopiako guda zibila ere, 74tik 89ra. Hau oso interesgarria, 83an Granada uhartea. Honen inguruan badago pelikula bat, ez dakaz zer ikusirik Granadako
Bueno, bai, pixka bai, ze badago zati bat amaiera, hau ematen dela El Sargento de Hierro, Clint Eastwoodekin. Ez dakit norbaitek ikusi duen, baina oso entretenigarria da pelikula hori. Nei, bueno, grazia aitet. Hortaz aparte ere, Granadaz aparte, 1989tik 90 Nicaragua sandinistari emandako laguntza. Ikusi ez zutemunez, adibide asko pila bat daude, eta, bueno, hortaz aparte, Kubak filosofia bera duela gaur egun arte esan daiteke. Internazionalismoaren oinarri hori aintzat hartuta, adibidez, eta oso adibide ez militarizatua izan da ere, gogoratzen dut nik COVID-19 garaian, datu bitxi bat moduan, Kubak medikuak bidali zituela munduko herrialde ezberdinetara. Badago argazki bat, eta bideo bat, nun ikusten den Italian nola lurreratzen den hegazkin bat, eta ateratzen dira mediku kubatar pila bat, italiarren egoera, pixkat leguntzeko edo laguntzeko horrelako pandemia bortitz baten aurre. Bai, eta ez bakarrik Italiara, esate baterako, horrein ez du gogoratzen datua, zehazki noiz gertatu zen, baina Pakistanen, maiz izan ditu lurrikarak, baina duela ez asko, izan dako azkenengo lurrikar batean, Kuba, sendagile pilo bat bidali egin zituen, eta gero Pakistango gobernuak publikoki eskertu egin zion Kubari bere laguntza, bai? Eta hau, jende gehienak, ez dauka honen berririk, ez da? Da, eskutatzen diren hainbat albiste, ez da? Jarrituko dugu, aipatzen bitartean, Kuban gertatutakoa garrantzia handia izango du, eta gero ikusiko dugu nola bat egingo dute Kuba eta Angola, eta bitartean, hori iristen den bitartean, ikusiko dugu orain, nola bilakatzen da nazio askepeneko borroka armatua, ez da? 1971 urtarletik martxoa bitarten, 3 matxinada gertatu ziren Angolan. Eta bat gertatu zen Angolako iparrean, eta arestian aipatutako UPA erakundeak, hauek zirela Uniao das Populações d'Angola, baina batez ere Bakongo tribuaz osatutako erakunde bat zela, hauek Bakongoak matxinatu zituen, baina ikusten dugu ez daukala ikuspegi nazio eskapenekoa, baizik eta egin zutena izan zen erasotu Bakongoak ez ziren beste guztiak, bai Portugaldar zibilak, mulatoak eta inkluso obinbundu edo enbunduko tribuetako kideak, bai. Portugalgo, 1000 Portugaldar baina gutxigo hil egin ziren, baina Portugalgo errepresioak eragindakoa 57.000 hildako izan ziren eta baita errefuxiatu olatuak Zaire edo Kongora, bai, jun egin zirela. Urrengo urtean, 1962ko martxoaren 27an, UPA talde hau izenez aldatuko du, eta FNLA deituko da, gogoratu dezatele entzulek izen hau, Frente Nacional de Libertazao d'Angola. Hauek ere jarraituko dute Bakongoak batez ere ordezkatzen, eta bere buruzagia Holden Roberto izeneko pertsona izan zen. Holden Roberto, naiz eta Angolako iparrean jaio, San Salvadorren, bere bizitza gehiena Kongon eman zuen, Belgikar enpresa batean lan egiten. Eta, nolako izango da bere bizitza eskondu egin zela Kongoko Lumumba erailda gero, Kongoko diktadorea Mobutu izan dakoaren, ez dakita, arreba edo alaba batekin eskondu egin zela. Ikusten dugu FNLA batez ere Kongo tribuko kideek osatuko dutela. Eta noren babesa izango du? Kongo edo Zaire bera, eta Belgikaren babesa izango du, baita estatu batuena ere, baina hasieran ez ziaren eskutikan, baizik eta nahiko bitxia da, American Committee on Africa erakundea finintzatu zuen, baina noren bitartez, Baptist Church, hau da, Eliza Baptistaren bitartez, hauek protestanteak ziren. Eta, protestantismoa zabaltzeko modu bat bezala ikusten zuten edo, eta, ze gertatuko da, MPLA-rekin gaizki eramango dira, MPLA ikusten du Angola ulertzen du osotasun batean, eta hor sartzen ditu Angolako kide guztiak, ez du berizten Bakongo, Kobinbundu edo mestizo edo mulatuen artean, eta mezu aurrerakoi badauka, baina FNLA, konservadorea
dira eta ikusi dugu babesten duen. Eta batzutan FNLA eta MPLen arteko borrokak hartuko zuten erlijio katazkaren kutsua, zeren eta FNLan protestanteak ziren gehienak eta katoliko askok MPLan parte hartzen zuen. Hurrengo urtean, 1973an, MPLak etengabe saiatu zen gerrillen gerra zabaltzen batez ere Kanbindan, baina Mayonbe oianean, bai zonalde oso oian trinkoa dago bertan eta bertan saiatu egin ziren. Honetaz gehiago jakiteko badago liburu oso interesgarri bat, txalaparta argitaletxeak ateratako lehenetariko bat, Mayonbe izenekoa. Ez da liburu historiko bat, da testuinguru historiko bat dauka, baina eleberri bat da eta guztiz gomendagarria, pizka kokatzeko eta ezagutzeko garai hau. Kabindaz aparte, Angolako ekialdeko Moxiko probintzian ere borroka armatua zabaltzen saiatu egin zen. Bestaldetikan, Zaireko gobernuak, Kongokoa, bai, MPLak Kinshasa zan Kongoko hiriburua zuen egoitza itxi egin zuen eta behartu egin zuen MPLA handikan ateratzen eta egoitza berria erbestean Konakrin ireki zuten eta gero Kongoko errepublikan, hau da frantsesen menpeko Kongoa izandakoan, bai, orain ja independentia Brazzaville hiriburuan kokatu zuten. Datu garrantzitsua da eta gero ulertuko da zergatikan. Bitartean, sortuko da, FNLak saiatuko da sortzen Angolako gobernu irautzaile bat erbestean, eta bertan zatiketa bat gertatuko da. Bai, eta bertan bere kanpo harremaneteko ministroa etzela Kongoa, Jonas Savimbi, gogoratu dezatela entzulek izen hau, Jonas Savimbi atera egin zen erbestean zegoen Angolako gobernu irautzaile honen gandik, eta akusatu egin zuen Holden Roberto, FNLakoa, ustelkeriaz eta nepotismoaz, eta juterakoan baitare publikoa egin zuen, FNLa barruan zeuden ziako agenteen izenak. Eta, ikusiko du, Jonas Savimbi, ez da bakarri mugatuko ateratzera ustezko gobernu iraultzaile ontatikan, baizik eta beste erakunde bat sortuko du, leiztere ipatu dugun bezalaxe. 1975an, Brazzavillen, hau da, Kongoko Herri Errepublikan, gogoratu dezagun lehen esan dudala MPLA bertara mugitu zuela bere egoitza nagusia erbestean, bertako presidentea zen Masen bate bat, bestea arduratzen ziren 100 kubatar zeuden. Hemen izango da MPLA kubatarrekin lehen aldiz harremanetan jarriko zela, eta hor hasiko da MPLA eta Kubaren arteko harreman luzea. Eta, honek berehala eman zituen emaitzak, zeren eta hurrengo urtean, 76an, MPLako kideak Kuban entrenatzen hasi ziren. Eta esan bezala, urte berean bertan, 76an, sortuko da beste erakunde bat, Jonas Savimbik sortutakoa. Eta bere izena UNITA izango da. União Nacional para a Independencia Total d'Angola. Eta hauek batez ere bereien oinarri soziala ekialdean kokatuko da, baina ez bakarrik baitare erdialdean, eta batez ere Obimbundu tribua izango du oinarri sozial bezala. Txina, hau ere oso bitxia da, ez da, horren arte estatu batuak aipatu ditu potentzia kolonialista europarrak, baina hemen, Txina unitari emango dio babesa. Izan ere, Savimbi, Txinan egon zan trebaketa militarra jasotzen, Hego Afrika arrazistak lagundu egin zuen unita, eta baita Amerikako estatu batuek, baita Portugaldar kolonoek baitare. Indar berezia izango zuen Moxikoko probintzian, eta, nor zen Savimbi? Savimbi 1924an, Bie probintzian jaio zan, eta trenbidetako langile baten semia izan zen, eta, nolabaiteko formazioa da hezkuntza bat jasotzeko aukera izan zuen. Izan ere, Europan denbora batez ikasi zuen, eta arestien izan bezala Txinan ere trebaketa militarra jaso zuen. Orduan,
Hementxe, datu hau nahiko adirazgarria da. Zergatik Txinak babesten du eskubitarra zen erakunde bat. Gogoratu behar dugu gerra hotzaren testuingurua, momentu batean Txina, Herri Errepublika Demokratikoa eta Sobiet Batasuna gatazka oso serioetan sartu egin ziren. Eta bata besteari nolabaiteko lehia egiteko, batez ere Hirugarren Munduan, Txinak batzutan sostengatu egin zituen, Sobiet Batasunak sostengatzen ez zituen beste talde batzuk. Orduan, Carlos, datu asko eman ditugu, arriskua dago entzulek pixkat galtzea iparra, baina erabiliko dut futbola nolabaiteko metafora bezala ondo kokatzeko. Hau da, partido bat daukagu eta erakunde pilo bat aipatu ditugu. Gogoratu, zatiketa politiko izugarria egon zela, baina juten dira aldatzen eta hemen aurkitzen gera. Independentzia baino lehen, Angolako independentziaren alde hainbat erakunde daudela borrokatzen. MPLA, progresista, ezkertiarra, eta beste batzuk izango dira FNLA, Kongo herria batez ere osatzen duela, eta UNITA, obinbundutarrak osatzen dutela, baina bi hauek kontserbadoriak dira. Ez dute zer jakin nahi, sozialismoaz eta bar. Orduan ikusiko dugu, berein artean leian sartuko direla, hau da, leian Portugalen kontra, potentzia koloniala delako, eta baita ere berein artean kontrolatzeko Angolako lurralde gehienak. Orduan, futbolaren metafora hartuta, iristen gea final aurreko batera. MPLA versus FNLA eta UNITA, eta baita ere Portugal. Eta gero, behin independentzia lortuta, gero aipatuko dugu, aurkituko dugu finala izango dela, nolabait esateko, alde batetikan MPLA, Kuba, sostengatuko duela, eta baita ere Sobiet Batasunen sostengua egongo dela, eta versus, noren kontra, UNITA, FNLA desagertuko da, Ego Afrika eta Estatu Batuetako CIA erakundea. Portugal aterako da final horretatik, ze independentzia eskuratuta gero, gerra zibil batean jokatuko da, kakotxan artean aipatutako final hau. Orduan, gogoratu dezagun, hemendik aurrera, gogoratu berdin erakunde angolatarra dira MPLA, aurrerakoia, ezkertiarra, FNLA eta UNITA, eskubitarrak edo kontserbadoriak dire. Hau esan da, jarraitzen dugu. Bitartean, Angolako hegoaldean, badago lurralde bat, dela Namibia, izan dela Alemaniako kolonia hoia, eta 1976ko abuztuan, sortuko da erakunde bat, SWAPO izenekoa, Southwest African People's Organization, hau da, Afrikako hego-mendebaldeko herriaren erakundea, eta SWAPO erakundea, ezkertiarra izango dela, aurrerakoia, gerria hasi zuen Namibian, nahiko baldintza sailetan, zen eta Angolan, sabana baldin badago eta oianak zonalde batzutan, Namibiaren kasuan batez ere sabana eta baso mortu pilo bat egongo dela. Gero itzuliko gea Namibia aipatzera. 2 urte berandugo, 1978an, MPLAk bere kuartel nagusia Kongoko Herri Errepublikatik, Brazzabiletik, mugituko du Angolako ekialdeko oianetara. Egiten du oso apostu fuertea, eta esaten du, guda eraman behar dugu bete-betean Angolara, eta horretarako kuartel nagusia mugituko du. Eta modu honetan borroka armatua indartuko du. Baina apostu hori ez zaio ondo aterako, zeren eta 1972an, Portugalek eta Hego Afrikako indarrek hainbat erasoaldi egin zituzten, ikusten dugu Hego Afrika ere muturra sartzen hasi dela, eta hori Portugalen lurraldea dela, Angola, oraindik, eta kasu honetan MPLA oso ataka gaiztoan jarriko dute Mexiko probintzian. Hainbeste, MPLA kolapsatu egin zuela. Eta honek piztu egin zituen MPLAren barruan, barne tentsio oso handiak eta zatikapen ameatsu oso indartsua. Eta, hainbesterako izan zen, barne tentsio estanda hau, ordura arte, Sobietar Batasunak ematen zion laguntza, materiala eta militarra, entrenamendua eta Sobietar Batasunak 2 urte berandugo, 1974ean, erabaki egin zuen MPLAri ematen zitzaion laguntza militarra bertan bera ustea, MPLA argitu arte
bere nondik norakoak, bai? Eta, bueno, noiz argituko da, Agostinho Netok beste fakzioak mendean hartu zituenean eta MPLA-ko presidentea izendatu zutenean. Orduantxe, Sobetar Batasuna, berriz, eta Kubak baita ere, berriz laguntza ematen jarraitu egin zuen. Baina ez gaitezen aurreratu, ze urte hori, 1974 oso garrantzitsua da. Angola zariera noski, baina, claro, aipatu egun moduan, Angola Portugaldarren kolonia bat izan zen. Eta 1974eko apirilaren 25ean Krabelinen iraultza ematen da Portugalen. Diktaduraren amaiera suposatzen du, hilabete batzuk geroago, Krabelinen iraultzatik Movimiento das Fuerzas Armadas, ezkertiarrak hartu zuen boterea, eta independentzia azkar bat edo esan daiteke agindu zuela Portugaleko koloniei. Angolaren kasuan, MPLA-ak suetena lortu zuen Portugalekin, eta honek, ekarriko zuena izango litzateke, sueten horrekin batera, FNLA eta MPLA arteko liskar batzuk ematea Luandan, Angolako hiriburuan, eta probintzietako beste hiriburu batzuetan ere, nahiko garrantzitsuak zirenak, jarraituko zutela independentzia aldarrikatu arte. Bai, eta, hau dena aldatzen du. Panorama guztia goiti bera aldatzen da, eta bat-batean aurkitzen dira MPLA, FNLA eta UNITak, ordura arte amesten ez zuten aukera batekin, bai, eman ziona Krabelinen iraultza. Hainbesterako izango da hau, 1985 garren urtea, erabakigarria bihurtuko zela. Alborko akordioa sinatu egin zen urtarrilan, eta bertan erabaki egin zen Portugal eta aipatutako indarren artean, MPLA, FNLA, UNITA, erabakitzen dute urte horretako azaroren 11ean, hau da, 11 hilabete berandugo, Angolaren independentzia eguna izango zela. Eta boterea, arestian aipatutako 3 mugimenduek osatutako koalizio gobernu bati transferituko zitzaiola, bai? Urrian, hauteskunde libreak egin beharko ziren eta batzar konstituziogile bat aukeratzeko. Honi jarraituz, Alborko akordioari jarraituz, Luandan transizio gobernu bat ezarri egin zen, baina berehala ikusi izan ez zuela etorkizun handirik, MPLA, FNLA eta UNITaren artean tentsioak puri-purian, pilpilian zeuden, eta praktikan gertatu zen, Angola hainbat eragin esparrutan banatu egin zela. MPLAak lortu egin zuen Luandatik FNLA konporatzea, eta gogoratu ezagun, Luanda garai hartan milioi bat pertsona bizi zirela bertan, beraz oso garrantzitsua zen Luanda kontrolatzea, MPLAak lortu egin zuen FNLA kanporatzea, borroka gogorren ondoren, bai? Eta borroka gogor, hitz egiten egia, enfrentamendu armatuetaz, ezta? Hau gertatuko da otsailetik uztaila bitartean, tentsioak etengabe zeudela. Apirilaren 17an, MPLA barruan zatiketa bat gertatuko da. Izan ere, ekialdeko fronteko komandantea zen Daniel Txipenda, FNL-era pasatu egin zen. Eta hau gutxi balitz, MPLA-ko sortzailetako bat, Mesaien aldizkaria lehen aipatu dugunaren sortzailetako bat, Mario de Andrade, MPLA-ko zuzendaritza ustea erabaki zuen. Orduan ikusten dugu, tentsioak daude non nahi, ezta? Bitartean, ze gertatzen da Amerikako estatu batuarekin, hau guztia begiratzen duela urrutitikan. Urrutitikan distantzia dagoenez, baina oso hurbiletik zeukan garrantziagatik. Uztailean, Ford presidentea, Amerikako estatu batuetako presidentea, onartu egin zuen FNLA eta UNITari laguntza militarra eta finantziarioa emateko. Izan ere, $75 milioi inguru emango zizkioten. Baina ikusten dugu, horretara mugatuko dela oraingoz estatu batuak, zeren eta duela oso gutxi, atera egin ziren edo bota egin zituzten Vietnametik, eta
Ez zegoen orendiokan egoera egoki batean, bete-betean sartzeko bere armadarekin beste gatazka batean. Baina, bueno, laguntza ekonomiko eta militarra oso garrantzitsua izango da FNLA eta unitarentzat. Uztailan bertan baitare, FNL-ak Luanda azaroaren 11 baino lehen hartzeko erasoaldia abiatu egin zuen 17.000 soldadu ingururekin, bai? FNL-ak horretarako Portugalgo eskuineko militarrek eta Zaire edo Kongoko tropek lagunduta ekingo dio eraso honi. Eta, bueno, egoera hau pentsatu behar dugu, oraindokan Angolako armada esan existitzen, MPLA zituen kide armatuak, baina ez dago armada formal bat, edo ondo egituratua, eta bueno, ikusten dugu hemen egoera oso prekario batean zegoela MPLA. Hau gutxi balitz, Kabindako enklabea askatzeko fronteak, zehan beste erakunde bat zegoen, hauek gainea Portugaldarren aurka aktiboki borrokatu egin zutenak, behineko gobernu bat eratu egin zuten, eta Kabindaren independentzia aldarrikatu egin zuten. Orduan ikusten dugu arazoak toki guztietatik sortzen zaizkiola MPLA-ari. Bitartean, Kubak misio bat bidali zuen Angolara, bai, hainbat militar jun egin ziren, ikusteko ze behar zehatzak zituen MPLA-ak, bai, arlo militarrean batez ere, eta modu zuzenean ikusteko zintzan egoera, bai? Bestaldetikan, Hego Afrika arrazistak, apartheideko armada profesionala eta oso trebatua, bai? Ruakanako zentral hidroelektrikoa hartu egin zuen, eta gogoratu, zentral hidroelektriko bat, lurralde batean non basamortua eta sabana nagusia den zerbait estrategikoa dela, eta baita ere Kunene ibaiko beste instalazio batzuk hartu zituen. Portugal teorian defenditu egin behar zituen instalazio hauek, azpigitura hauek, baina berek bazekiten Leicester bukatuko zela Angola Portugaldarra izaten eta utzi egin zioten Hego Afrikari egiten nahi zutenak, bai? Borrokatu gabe ihes egin zuten. Bestaldetikan, abuztuan baita ere, behin betikoz Luandako transizio gobernua kolapsatu egin zuen, egoera guztiz agortuta zegoen, eta MPLA-ak erabaki egin zuen gobernuko postu guztiak betetzea, eta egoera honetan, Luandatik botata, FNL-ak eta UNITak aliantza bat osatzea erabakitzen dute, eta Luandatik erretiratzen dira. Irailean, 1995ko irailean, Kubako lehen instruktore militarrak Angolara iritsi egin ziren, eta, Hego Afrika, oso denbora gutxi falta zela Angolak independentzia aldarrikatzeko, azaroren 3an, Hego Afrika eta FNL-ako indarrek, hau da, ze bitxia ez da, FNL-eko beltzak Hego Afrikako armada txuri arrazistarekin kolaboratzen, baina kontua zan MPLA zeukatela amankomuneko etxaia bezala, Benguela hiria hartu egin zuten, eta oraindiokan Angola independentzia ez duela eskuratu, Kubako lehen hildakoak gertatuko dira Benguelan izandako borroketan. Hau, aipatzen dugu izan ere independentzia aldarrikatzen delako programatuta zegoela Portugalengatik, azaroaren 11-arako okerrez baldin banago, gertakizun hauek gertatzen dira astebete lehenago, ez gehiago. Eta, kontekstu horretan niri gustatuko litzaidake ere, beste liburu bat gomendatzera, nik asko maite dudan, edo asko baloratzen dudan historialaria zan jendeak ez baldin badaki ere, eta kazetari den Ryszard Kapuscinski, poloniarra, bertan egon zela independentzia aldarrikatu baino leheneko egunetan eta astetan, ia 3 hilabete egon zela esango nuke, badaka liburu ikaragarri on bat, deitzen dela beste egun bat bizirik, un día más con vida, super gomendagarria, benetan. Honen inguruan ere egintzen pelikula bat, animaziozko pelikula bat, ere super ona, 2018an izen berarekin beste egun bat bizirik. Josetxo, zuk ikusi ez du pelikula? Edo irakurri zu liburua? Bai, bi gauzak. Liburua 2 egunetan irakurri nuen. Super erraza da irakurtzeko eta hasten zarenetik ezin duzu utzi.
Osea, que mesedez, jaztiz tardando. Jun zaitezte, oraintxe bertan liburu hori eskuratzera, ez da bat ere 10 eurogatik, hor daukazute kronika zoragarri bat, vibrantea, oso bizia, eta ez da baterre aspergarria, eta filma, bueno, esan barra dago, ETB-ren laguntzarekin ere egintzela, eta kombinatzen du, animaziozko filma bat da, baina baita ere, pertsona batzuei, benetako pertsonei egindako elkarrizketeekin. Carlos, zurekin guztiz bat nator, eta benetan gomediatzen ditut, oraindikan ikusi ez badute entzuleak, mesedez, ikusi dezatela. Ze gauza bat da, historialariok modu akademiko edo hotz batean egin ditzakegun gertakizunen zerrenda bat, baina Kapuscinski bizia ematen die pertsonaiek, izena bizenak erabiltzen ditu. Bai, oso humanoa da, esan daiteke, ez? Oso Bai. gizatiarra. Bai. Nik uste hori dala Guztiz. Kapuscinskiren abantaia idazle moduan dala, biltzen dituela testigantza oso oso gizatiarrak, esango dugu. Baditu liburu horretan, holako pare bat pintzela da bezala honen inguruan, karo, aipatu dugu independentzia azaroaren 11-arako programatuta zegoela, baina, independentzia baino lehen aipatu dituzu ere, Josetxo, gertakari nahiko violento batzuk ematen direla, dena da kaos etengabe bat, berak erabiltzen du konfusao hitza, oso polita da nola deskribatzen duen liburuan, ze beak esaten du, dela oso anarkikoa, oso desmadre bat, eta denbora guztia erabiltzen da konfusao hitza edo zertarako, ez dakilako inork zer den egia esan definitzen konfusao hori zertan datzan, baizik eta dena dela konfusao bat, dena da anabasa, dena da kaosa. Da benetan liburu ikaragarri ona, baina oso ona. Eta hortaz aparte ere, eta kubatarrak aipatu ditugula ere, beste anekdota oso interesgarri bat, liburu honena, da hitz egiten duela emakume batetaz, esango nuke bihurtu zala ikono bat, MPLaren ikono bat, edo iraultzaren aldeko mugimendu horren, edo askapen nazionalen aldeko mugimendu horren ikono bat bihurtu zala Carlota. Neska beltzaran bat, dago argazki oso famatu bat, Kapuscinskik berak aterata, agertzen dela uniforme militarrakin, bere Kalashnikovrekin, momentu horretan 20 urte besterik ez zitun, Carlotak, eta argazki hori egin, baina 2 hilabete lehenago, esaten da, Uanboko matxina dan MPLako destakamentu txiki baten buruzela, eta unitako 1000 kidez osatutako unitate batek inguratu zuela bere unitatea, eta setioa usten, eta bere gizonak handik ateratzen jakin zuen, eta horretik, bihurtu zala ikono bat momenturako. Agian datu hauek, ez dakit, agian pixkat inflatuta daude, ze 1000 kidez osatutako unitate bat, kontestu horretarako, agian, kolokan jarri daiteke zifra, baina, bai merituak egin zitula, eta Kapuscinskik berak esaten du, neskak soldadu bikainak izaten direla, askotan mutilak, baino asko zobeagoak, ez? Mutilek jotzen dutelako askotan aurrera, ezer pentsatu gabe. Eta emakumeek izatu dutela mentalidade edo odolotz gehiago edo buru gehiago esan daiteke horrelako kontestutan. Kapuscinski oso pertsona interesgarria izateaz gain, esan daiteke Angolako gerran, paper, ez dakit klabea, izan zuen, edo izan zitekeen, baina ez zuen izan, segun nola ikusten dugun, zeberak MPLako kidekin murgilduta zegoen erabat, eta berak bazekien Kuba hor zegoela. Berak komentatzen du bere liburuan nola Kubako inteligentzia zerbitzuek hilabeteak aurretikan bertan dauden, berarekin harremanetan jartzen diren, informazio bila, informazioaren truke horri biltzen dira gora eta bera, eta Kapuscinskik bazekien zerbait. Ez zuen esklusiba saldu, askotan gizaki bezala gure izaerak lehenesten digulako jarrera bat, diruaren aurretik edo famaren edo ospearen aurretik, gizakia gehala, eta berak horrelako autu bat erabaki zuen izatea. Ez zuelako esan
kubatarrek zerbait eramango zutela aurrera. Zer, Josetxo? Bai, oso ondo aipatu, deskribatu egin duzu, liburua, bueno, ez dezagun gehiago aipatu, gauza asko esan genezake, baina bestela spoilerra ingo dugu, eta hobeto horrela. Bai, misterioa liburuari edo filmari, baina benetan merezi du, osea, guztiz bat nator, Carlos esandakoarekin, eta are gehiago, Carlos, Carlota batetik beste Carlota batera. Zern eta Carlota izena emango diote kubatarrek operazio oso garrantzitsu bati. Hau da, ikusi egin dugun ze egoera konfusao, bai? Ze anabasan zegoen Angola, ze egoera latzean zegoen MPLA, bai? Alde batetik kabinda independentzia aldarrikatzen du, FNLA unita eta Go Afrika atopera dijoazte, eta bar, eta salvazio bakarra, bakarrik Kubatik etorri ziteken, 10.000 kilometrotatik, bai? Eta 1975ko apirila azaroaren lauean, Kubak Karlota operazioa abiarazi egin zuten. Zergatik izen hori? Karlota berdina, ez da? Ez da berdina. Karlota hau, 1853an, Kuban, Espainiako kolonia zela, Matanzas eskualdeko esklabu bat zan, eta Karlota beltza, la negra Karlota ditzen zioten, eta, bueno, emakume hau, izaera handikoa omentzan, eta altxatu egin zuen esklabo talde bat, eta, matxinada bat gidatu egin zuen, eta, azkenean hil egin zuten, baina pixkat, gogoratu dezagun arestien esandakoa. Kubako biztanle asko bere arbasoak indarrez eraman zituztela nondik eta Angolatik, eta nolabaiteko simboloa zen Karlota, esklaboak agian Karlota Angolatik eramana izan zen, hori ez dugu inoz jakingo, baina bentsat hor zegoen intentzioa, kubatarrek aukeratu egin zuten izen bat nahiko egokia. Eta zer zan Karlota operazioa? Ikusita egoera, nahi zutela UNITAK eta FNLA eta Hego Afrika Luanda hartu independentzia eguna baino lehen, hau da, azaroak 11 baino lehen, hori nola saiestu, kubatarrek airez eta itsasoz premiazko errefortzuak eta armak bidaltzea erabaki egin zuten. Hau da, pentsatu dezagun, logistika esfortzu ikaragarria, 10.000 kilometrotara dago Kuba. Hau da, Mosku hurbilago dago Kubatik, Angola baino. Eta hau nola egin? Hegazkinez eta itsasontziz. Baina Amerikako Estatu Batuak ere bertan zeuden, zelatatzen, eta presioa egin zuen Cabo Verde, Barbados eta beste leku batzuetan, kubatar hegazkinak ez lurreratzeko, ez emateko baimena eskala egiteko. Orduan, behartu egiten zituzten, beraien hegazkin zaharrekin, zuzenean, egitea 10.000 kilometro zuzenean Kubatik Angolara. Hori sekulako esfortzua da, bai? Eta, ez bakarrik hori, itsasontziekin baitare, eta kubatarri nola egin zuten? Hemen Kaputxinskiren ekarpena handia da, ze bera jakinda, bidean zegoela laguntza hori, isildu egin zuen. Estatu Batuek susmatzen zuten zerbait, eta karo, hau ere, estaltzeko, kubatarrek esan zieten soldatuei, agurri gabe abiatu egin ziren, bere familiai ezieten esan zehazki nora zijoazten, eta gainera itsasontzietan esaten ziren, ezin zarete ontzi gainera igo, ze Amerikako Estatu Batuetako aire inteligentziak edo sateliteak detektatatu zeitzakete, orduan, denbora guztian, imaginatu dezagoen egoera, kriston beroa, mugimendua olatua, jendea botaka, zorabiatuta, eta guztiz itxita, itsasontzien bodegetan, bidai hori egin zuten. Bederatzi hilabetez mantendu egin zuen Kuba Karlota operazioa, eta, gaina konturatzen ziren esfortzu hau izugarria zan, ze baitare Kuba nolabait kentzen zioten Kubari, bere defentsaren parte garrantzitsu bat, eta konturatzen ziren kubatarrak, gainera garai hartan, 75ko abenduan, Alderdi Komunistaren lehen kongresua prestatzen ari ziren, eta bazekiten, Angola egindako apostua gaizki ateratzen baldin bazan, Kuban ere ondorio latzak izan zitezkela. Osea, apostu gogorra, herrialde txiki baten aldetikan, baina ez zuten zalantzarik izan. Eta, gogoratu dezagun,
abantai txiki bat izan zutela, Arestian aipatutako, Amerikako Estatu Batuak bidanetik atera berria zela, eta Watergate eskandalutik atera berria, baitare, hor Watergate eskandaloan Richard Nixon agerian gelditu zen espiatzen zituela oposizioko beste alderdiak, ezta? Eta hori, eskandala handia izan zen, gaur egun ematen du ja hori ez dela inungo eskandalua. Eta, baitare gertatu zen, garai hartan, Amerikako Estatu Batuetako gobernuak ez zuela agertu nahi Hego Afrikako arrazistaren aliatu gisa, ze gainera urte horretan hauteskundeak zeuden, eta gogoratu dezagun, Amerikako Estatu Batuetako biztanleen artean, arraza beltzakoa jendea badago, eta, karo, hauteskunde kanpainan botua eskatzea Hego Afrikako apartheid sostengatzen duten bitartean, ez zegoen oso ondo ikusia, eta hause, konstiente edo inkonstiente Kubaren alde egin zuen, bere laguntza Angolara bidaltzeko. Orduan, kubatarrek bidaltzen dute laguntza hori, eta hau aldatuko du egoera erabat, eta uste zutenean eroriko zela Luanda sagar heldu bat bezala, ez da hori gertatuko, kostata, txiripaz, baina ez da gertatuko, eta, zer egin zuten, Azaroaren 10ean, Kabindako enklabe askatzeko frontea eta Zaireko tropek Kabinda inbaditu egin zuten, eta, Angola independentzia aldarrikatu ondoren, MPLak Kabinda inbaditu zuen aldi berean kubatarren laguntzekin, Eta egoera honetan, Kabindako enklabe askatzeko fronteak FNL-erekin bat egingo zuen. Kabinda lurralde txiki izan arren, gogoratu dezagun Angolaren petrolio gehiena eta petrolio pilo bat dauka Angola, Kabindan kokatzen dela, beraz estrategikoa zen. Azkenean iristen da Carlos Angolako independentziaren eguna, azaroaren 11ean. Eta kasu honetan, beste faktore interesgarria, Portugaldarren ordezkari gorena zen Antonio Alba Rosa Coutinho, almirante ordea zela, bera eskertiarra zen, atera kontuak, almirante gorria deitzen ziotela, MPLaren alde egin zuen, eta honek ere lagundu egin zuen. MPLak Angolako Herri Errepublika ezarri zuen, Luanda hiriburua zuena. Horren aurrean, zer egin zuten UNITAk eta FNLak, Angolako Herri Errepublika Demokratikoa ezarri egin zuten, non eta Angolaren ego ekialdean. Ambriz hiriburua hartu egin zuten, bereien errepublikaren hiriburu bezala, eta, suposatzen zuen hau, praktikan, UNITAk Angolako lurreren erdia baino gehiago hartzen zuela, eta justu gainera zonalde horretan kokatzen dira Angolako diamante meategiak, oso garrantzitsua, erabateko garrantzi izango zuena UNITaren finantziaziorako. Bitartean, azaroaren 23an, independentzia eta egun batzuk berandugo, Ebo hirian, tropa kubatarrak eta angolarrak Hego Afrikarren zutabe motorizatu bati segada egin eta atzera bota egin zuten. Lehenbiziko talka zuzena egin zutela, bigarrena izan zen barkatu, Hego Afrikako apartheiden armaderekin, eta hauek ere erantzungo dute, zeren eta abenduaren 12an, Hego Afrikako indarrek kolpe gogorra eman zioten kubatar angolar tropei, Katofi ibaireino aurrera eginez. Eta, hau guztia, nolabait onartzeko, era un secreto a voces, esaten den bezala, abenduaren 22an, urte horretan bertan, Arestian aipatutako Kubako Alderdi Komunistaren lehen kongresuaren amaiera ekitaldean, onartu egin zuten, ofiziala egin zuten, Kubako tropak Angolan zeudela une horretan. No hay duda que esas declaraciones de Ford responden al hecho de que los imperialistas están irritados con nosotros. ¿Y por qué están irritados? Porque lo tenían todo planeado para apoderarse de Angola antes del 11 de noviembre. Angola es un territorio rico en recursos naturales. Cabinda tiene grandes recursos petroleros. Una de las provincias de Angola. El país es rico en minerales, diamantes, cobre, hierro. Esa es una de las razones por las que los imperialistas quieren apoderarse de Angola. Algunos imperialistas se preguntan, ¿por qué ayudamos a los angoleños? ¿Qué intereses tenemos nosotros allí?
Ellos están acostumbrados a pensar que cuando un país hace algo es porque está buscando petróleo, o cobre, o diamante, o algún recurso natural. No. Nosotros no buscamos ningún interés material y los imperialistas es lógico que no lo entiendan. Porque se guían por criterios exclusivamente chauvinistas, nacionalistas, egoístas. Estamos cumpliendo un elemental deber internacionalista cuando ayudamos al pueblo de Angola. Eta, bueno, egoera nahiko konfusao ez baldin bat zeukan, horrendiokan konfusao gehiago, anabasa gehiago gituko da, zen eta 1975ko abenduan, Gabonetan barkatu, UNITA eta FNL-aren artean borroka gertatuko ziren, bai? Gainera berei kontrolatutako lurraldetan. Orduan ikusten dugu, MPL-aren kontra, eta gero bereien artean baitare, bai, gertatuko zela. Orduan ikusten dugu oso egoera kaotikoa. Konfusao. Guztiz. Kau, 1976 urtean, izango da, gatazkaren urte nahiko gogor bat, MPLA, Kuba eta Sobietar Batasunaren laguntzarekin lurraldea berreskuratzen hasten da, esan daiteke. Bai, eta, ikusten dugu, hasiko da, pixkanaka, kostata, baina hasiko da berreskuratzen galdutako lurraldea, bai? Eta, karo, estrategikoki MPLak ezin du permititu beste Angola bat gertatzea, bai? Nahi dute berreskuratu, eta, horretan jarriko dira buru belarri, bai? Urtarrilan bertan, urtarrilaren 12an, MPLA eta Kubako indarrek Ambrizetik FNLA kanporatu zuten, gogoratu, Ambrizela, UNITak eta FNLak sortutako Angolako Errepublika Demokratikoaren hiriburua, hiribururik gabe utzi zieten. Eta, urtarrilan bertan, Hego Afrikak bere tropak erretiratu egin zituen, bai? Ikusten du kubatarrekin borrokatzea beste kontu bada. Eta, Hego Afrikako armada oso indartsua da, baina kontuz, hau ez da MPLaren kontra borrokatzea. Baina, horrek ez du esan nahi Hego Afrikak hemen utziko duenik, ez? Baizik eta nahiago dute beste batzuek egitea borroka beraien ordez. Eta kasu honetan, UNITA laguntzeko erabakia hartu egin zuen Hego Afrikako gobernu arrazistak. Hau da, Hego Afrikan nolakoa diren gauzak, ez da, Hego Afrikan beltzak 20 milioi beltz zapaltzen zituzten, 4 milioi txuri, baina aldiz UNITako beltzak laguntzen dituzte, eta esan laguntza makala, asko lagundu egin zioten, Angolako gobernua botatzearren. Bestaldetikan, Hego Afrika Namibia okupatzen zuela, eta Namibia kokatzen da Angolako hegoaldean, Namibia eta Angolako mugan basekate bat sortu egin zuen, ez bakarrik Angolako MPLaren gobernuaren kontra borrokatzeko, baizik eta gogoratu Namibian SWAPO erakundea borrokatzen zuela Hego Afrikarren kontra bereien independentzia eskuratzearren. Orduan SWAPOk Angolan jarriko ditu bere baseak aldi berean, eta SWAPOk hegoalderantz, hau da, Namibian sartzeko mugimenduak saihestea nahi zuen Hego Afrikako armadak, bai, aipatutako base katea ezarriz. Bestaldetikan, jarraitzen du gerra, eta azaroaren 8an, FNLak Sao Antonio do Zaire duen kuartel nagusia MPLA eta Kubako indarren eskuetan erori zen. Eta bertan gainera 10 mertzenario, estatu batuar batzuk eta batez ere britainiarrak erori egin ziren, gero hauek epaitu egingo zituzten, oso famatua izan zen epaiketa batean. Orduan ikusten dugu FNLA ataka oso gaiztoan jartzea lortu egin zutela, kubatarrek eta angolatar. Martxoaren 13an, Gago Coutinho izeneko herrian, UNITA gotorlekua zeukan eta MPLaren eta Kubako indarren eskuetan erori zen. Eta bertan ere gainera Frantziako mertzenarioak ere harrapatu egin zituzten. Gogoratu dezagun Frantziak ere bere koloniak galtzen ari zirela eta beraien militarrak eta mertzenario gisa Afrikako hainbat gerretan ibili zirela. Hemendik aurrera, galduta UNITak zeukan gotorleku hori, UNITak ordura arte nolabait esateko armada regular gisa funtzionatu egin ziren, hemendik aurrera funtzionatuko du gerra erabiliz, bai? Eta, ikusten da,
antza ematen du, bueno, MPLA berarentzako eta kubatarrentzako gerra oso itxura ona hartzen hasten dela, bai? Hainbesterako, justu urrengo egunean, Gao Coutinho erorita gero, Fidel Castro eta Agostinho Neto, bildu egin zirela adosteko Kubako indarren erretiratzea Angolatik, eta hau ere adierazgarria da, ez Kuba ez zeukan asmorik betirako gelditzeko Angolan. Bereien hitzari leialak ziren, bai, eta bueno, gainera kostatzen zitzaien sekulako esfortzua. Hasi ziren ja ikusten, bueno, itxura ona hartzen hasten da, eta hasten dira pentsatzen nola egin Kubako indarrak erretiratzeko. Bitartean, urrengo hilabetean, apirilan, Nazio Batuetako erakundeko segurtasun kontseiluak Hego Afrika gaitzetsi egin zuen Angolan egindako esku hartzeagatik, bai, eta hau garrantzitsua izango da. Urte bereko 76ko irailean, UNITAk Maringa hartu zuen, bai? Eta Maringa bihurtuko da mendik aurrera base logistiko oso garrantzitsua, zeren eta Hego Afrikatik laguntza aeroportu bat ezarriko du Maringan, da beste toki batzutan, eta baita ere hemendikan aterako ditu diamanteak, eta oso garrantzitsua izango da bere finantziaziorako. Orduan, UNITA edatzea lortuko du batez ere Angolako hegoalderantz eta erdialdera. Beraz, bai, gerria bada, baina oso eraginkorra, ondo sekiten borrokatzen, oinarri sendoa zeukan, eta gainera Hego Afrikak irmoki laguntzen zien. Bueno, ikusita, ematen du, gauzak ondo dijoaztela, baina ala eta guztiz ere MPLaren baitan, baita ere tentsioak zeudela. Eta hainbesterako izan ziren, 77ko maiatzaren 27an, Nito Alves izeneko pertsonai garrantzitsu bat, MPLakoa, estatu kolpe saiakera bat egin zuela Agostinho Netoren aurka. Asko labur bilduta, Nito Alves aurpegiratzen ziona Netori, zan MPLaren baitan eta Angolako gobernuan beltzak nagusi izan behar zirela, eta ez ordura arte bere ustez mulato edo txuri gehiegi zeudela, ez? Eta, baita ere teorian Nito Alves, maoista edo, askoz erradikalagoa zan bere sozialismoaren ikuspegian, kontua da. Kubako indarrek estatu kolpea zapaltzen lagundu egin zutela eta Agostinho Neto eutsi egingo zuela eta Nito Alves eta beste batzuk fusilatuak izango zirela. Kubako laguntza militarra oso garrantzitsua izan zen, hainbeste ikusi dugula salbatu egin zuela in extremis independentziaren eguna, baina ezan mugatu bakarrik laguntza militarra izatera. Izan ere, 1978an, Che Guevara izeneko destakamentu pedagogikoa bidali egin zuten. Hau da, 700 gazte baino gehiago bidali egin zituzten destakamendu honen barruan, 158 neskak zirela. Eta gazte hauek unibertsitate aurreko graduatu berriak ziren, eta 19 eta 20 urteen artekoak, eta zer egitera zijoazten, Angolako 13 probintzietan banatu egin ziren, 18 probintzia daude, baina karo, UNITAk kontrolatzen zituenetan ez ziren jungo, baina aldiz, 13tan sakabanatu ziren eta alfabetizatzeko Angolako biztanlegoa. Karo, Kuban portugese zerbait irakatsi zieten, baina ez zuten denbora gehiegi itxoin eta erabaki zuten sobre la marcha ikastea, hau da ja Angolan bertan, zen eta azken finean portugesa eta gaztelera ez dira hain ezberdinak, eta han egon ziren, bai? Che Guevara destakamendu pedagogikoko kideak. Bitartean, hau ez da gelditzen, eta urte berean, maiatzaren 4ean, Hego Afrikako tropek Suapo eraso egin zioten Kasinga dagoela Angolan eta Txetekeran. Eta, hain gogorra izan zen eraso hau, 600 namibiar hil egin zituztela. Eta eraso honen ondoren, irailean, Nazio Batuetako segurtasun kontseiluaren 255. ebazpenak, hau oso garrantzitsua da, gogoratu ezazute, Hego Afrika Namibiatik erretiratzea eskatu zuen, hauteskunde libreak, eta Suapo Namibia herriaren ordezkari bakartzat onartu egin zuen. Hau oso garrantzitsua da eta gero ulertuko dugu zergatikan. Urrengo urtean, hau asko labur bildutan noski, urrengo urteko irailean, 79ko irailean, Hego Afrikako aire indarrek Lubango eta
Ego Afrikako enkonto huezidgue, hau da nazioaren lantza, hau da Afrikako Kongresu Nazionala, hau da Nelson Mandelaren alderdiaren talde armatua, talde armatu honek kanpamentua zituen toki askotan, hoien artean Angola. Bueno, Ego Afrikako hegazkinek bombardatu egin zuten erakunde honen kanpamendua Novo Katengen, bai? Orduan ikusten dugu elementu oso ezberdinak, SWAPO, MK, Ego Afrikarra, UNITA, FNLA ja atera da ekuaziotik, aterako da, orain aipatuko dut. Holden Roberto Parisera erbesteratu egin zelako, eta utziko dio ja FNLA paper garrantzitsu bat betetzeari, bai? Angolako gatazkan. Baina, ze gertatuko da, gauza nahiko bitxia, FNLako gerrilari asko, nora jungo ziren, Ego Afrikako armada rasistaren Bufalo infanteriako 32. Bataioian borrokatuko zuten. Bai, ze paradoxa. Hau ikusita, ikusten dugu, hainbeste konfusao ez da, pizkat gauzak argiago daude, baina ikusten dugu elementu oso ezberdina daudela, bai? Eta Ego Afrikaren eskuartzea oso gogorra izango da Angolan. Bestaldetikan, biologiak bere lana egingo du eta irailaren 10ean Agostinho Netok minbizia jota hil zen Moskun. Eta bere ordez MPLA-ko presidentea bihurtuko zen Jose Eduardo dos Santos. Bai? Denbora luzez Angolako presidentea bihurtuko zena. 80. hamarkada. UNITA eta Ego Afrikak lurraldea poliki hartzen doaz, hegoaldetik, estatu batuen inteligentziaren sostenguarekin eta mertzenarioak, eta horrematen da gertakari bat 80. hamarkadan, nik uste agian izan daitekela guda prozesu oso luze honen puntu garrantzitsuenetako bat. Dala Kuito kanabaleko bataila. Baina, hortara heldu baino lehen, ze gertatzen da, Josetxo? 80. hamarkada horretan. Ikusten dugu, gerra hotzaren testu ingurua, bai? Osea, geruza ezberdina daude, bai? Eta batzutan bata bestearen gainean kokatzen dira, eta nahasten dira, ez? Eta, Kubaren eskuartzea aipatu baldin badugu, estatu batuetan aldaketa bat gertatuko da. 1981 urtarrilan, Ronald Reagan izeneko presidentea izango zuten. Eta Ronald Reagan aldaketa bat ekarriko du estatu batuetako kanpo politikan, asko zera sokorragoa, eta Ronald Reaganen garaiari deituko diote bigarren gerra hotza. Bai? Berriz ere, jakenduko du Vietnamgo sindromearen konplexua, eta Ronald Reagan adibidez apostu oso handia egingo du Sobiet Batasunari kalte egiteko munduko edozein tokian, esate baterako Afganistan, bai? Eta kasu honetan, esku hartze, pixkat ez ditu bere tropa bidaliko, baina UNITA irmoki lagunduko du, bai? Bitartean, 81. abuztuaren 23an, Ego Afrika oso aktiboa dela, ikusten dugu, Protea operazioa aurrera eraman zuen. Eta kasu honetan zer egin zuen, Ego Afrikako tropek, blindatuekin lagunduta, SWAPOk Angolako Sangongo zituenak, eraso egin zituen base hauek, bai? Politikoki daukagu elementu berri bat, garrantzitsua. 1982ko otsailaren 4ean, Kubak eta Angolak printzipio adierazpen bateratu bat egin zuten. Eta 3 baldintza ezarri zituzten Kubako tropak Angolatik erretiratzeko. Bata, Namibiako independentzia gertatu barzan. 2, hauteskunde libreak Namibian. Eta 3, Ego Afrikak erretiratzea du Namibiatik. Bai? Hau gertatzen baldin bazan, Kubako tropak jungo ziren Angolatik. Bai? Orduan gogoratu ezazute, hau lotura zuzena daukala, arestian aipatutako nazio batuetako erakundeak ateratako erresoluzioarekin. Bai? Eta gero hau aintzat hartuko da, gero aipatuko ditugu negoziaketetan. Bitartean gerra jarraitzen du pilpilean, eta 1983ko abuztuaren 2tik 10 gertatuko da Kangambako setioa. Hau da,
Kangamba, zan herriska txiki bat, Moxiko probintzian zegoena, baina komunikazio lotune garrantzitsua zan. Eta mintxe, kubatar tropak bat zeuden, baita angolatarrak ere, eta, unitak eraso egin zituen, eta, erabateko ustekabea lortu egin zuten. Harrapatu zituzten, esaten da, espero zutela, eta borroka oso latzak gertatu ziren. 2000 hildako gertatu ziren, eta 4.000 zauritu. Eta, idei bat egiteko, borroka honen gogortasunaz, 8 egun iraun zuena, kubatarrek bukatu zuten defendatzen futbol zelai baten tamainoko lurralde bat. Besterik ez. Hemen oso garrantzitsua izango da Kubak zuen aireko nagusitasuna, bere airea Angolan beti bere kontrolatu zuten, ez eta batzutan ere Afrikako armada garrantzitsua zen, baina beti Kuba mantendu egin zuen nagusitasun hori. Eta hori erabateko garrantzia izango zuen, ze eusteko futbol zelai baten tamaineko borrokalariek, hegazkinek laguntzen zieten, bitartean lurretik bizutabe kubatar laguntzera abiatzen zirela. Gomendatzen diete gure ikusleei, YouTubeen ikustea badago Kangamba. Hori idaztea besterik ez dago, da filme kubatar bat, doinekoa, eta primeran dago, nahiko ondo islatzen du, borroka hau oso latza izan zela, bai? Eta, azkenean lortu egin zuten kubatarrek eta angolatarrek eustea, bai? Eta zapustea unitaren eraso hau. Hau ikusita, igotzen dela tonoa unita eta Hego Afrikaren aldetikan, eta igotzen da betare Amerikako Estatu Batuak laguntza ematen dielako, 1984ean Kubak eta Sobiet Batasunak erabaki egin zuten laguntza militarra handitzea. Eta hau zer esan nahi du, Kubako tropak 7.000 soldadutan handitu egin zituela, Hego Afrikako inbasioari erantzuteko. Baina kasu honetan konturatu bargea, zergatik izan garrantzitsua zen eta Angolako tropak ondo trebatuta zeuden, kubatarrek eta sobietarrek trebatuta eta armatuak, baina hala eta guztiz ere bazituen bere aldadea, gogoratu dezagun Angolaren nortasun nazionala oso prekarioa zela. Eta begira, ze puntura ino zan hau, unkonto guezitgue, hau da, nazioaren lantza izeneko erakundea, Hego Afrikarra, Nelson Mandelarena, txosten bat egin zuen, eta bertan esaten zuen Angolako trupak gutxiegi entrenatuta zeudela, 2 aste batez beste entrenatzen zirela, eta susmo handia zituztela unitak infiltratuta zeuzkala Angolako tropak. Orduan ikusten dugu, alde batetikan indartsua dira kubatarrak, baina, arazo struktural batzuk badirela. Urte berean, otsailean, Lusakako akordioa gertatu zen. Hau da, politikoki ere, saiatzen ari dira aurrerapenak egiten, eta Angolak Hego Afrikarekin hitzartu egin zuen, Hego Afrikako tropak Angolatik erretiratzen baldin bazan, Angolak suapori laguntzeari utziko ziola, eta ziola utziko Namibian erasoak egiten Angolako lurraldetik, Traizio bat bezala ulertzea, ez, nahi zuten azan Angolaren gainean presioak entzea, eta Suapoko tropak Angolako herri armadarekin borrokatuko zuten hemendik aurrera. Gutxienez nahi zuten presioak endu, denbora irabazi, baina ez ziren Namibiataz ahazten. Urte bereko, 84ko martxoaren 25ean unitak beste eraso garrantzitsu bat egingo du Zumbe hirian, Eta hemen helburua zan, kubatar laguntzaileak ez ziren bakarrik militarrak edo pedagogoak, irakasleak, baita ere laguntzaile zibil asko zeuden, mota askotakoak, sendagileak, eta baita ere adibidez eraikuntzako langileak, eraikinak egiten zituztela angolatarrentzako. Hemen Zumben asko zeuden, eta unitak esan zuen, guazen Zumben sartzea, eta han daude, kubatar laguntzaile konzentrazio zondia, arrapatuko ditugu, baituko ditugu, eta MPLA eta Kuba presionatuko dugu. Kontua da, naiz eta hau zan asmoa, baina, kubatar laguntzaile zibil hauek, zeukaten trebaketa militarra, eta jakin zuten, bere burua
defendatzen, eta, bueno, guztien artean, Kubako 200 internazionalista zibilak eta Angolako tropak eta kubatar tropekin batera, Zumben hiri borroka gogor baten ondoren, lortu egin zuten Zumbe ez erortzea UNITaren eskutan. UNITak 100 gerrilari galdu egin zituen. Honi buruz ere, YouTubeen Zumbe filma kubatarra dago, oso interesgarria eta gomendatzen dut biziki ikustea. Ikusten dugu UNITA oso erasokor dagoela, nahiz eta porrot batzuk izan ditu, baina hala eta guztiz ere, orokorrean, 1985ean, UNITak bere eragin eremua zabaldu egin zuen, bai, batez ere Kubango probintzian. Eta eremu honi Angola libre deituko zioten, eta bertan estatu bat praktikan zeukan UNITak, eskolak, klinikak, industriak, posta zerbitzua, aireportuak, ikasle bikainenak, Portugalgo unibertsitatera bidaltzen zituzten ikastera, legezko sistema bat zeukaten, adinekoen etxeak, misionari eta hartzainek ordezkatutako 10 eliza protestante ezberdin zeuden, eta, bueno, UNITA ordezkaritza diplomatikoa zuen Washingtonen, Estatu Batuetan, Lisboan eta Alemaniako Errepublika Federalean. Eta, bueno, errekonozitzen zuten UNITA, Erresuma Batuak, Amerikako Estatu Batuak, Nazio Batue, Portugal, Frantzia, Mendebaldeko Alemaniak, esan bezala, Hego Afrika, Kongo, Boli Kosta eta Afrikako beste herrialde batzuk. Orduan ikusten dugu MPLA oraindik ez duela lortu Angola guztia menderatzea eta ondo ez baldin baditu jokatzen bere kartak dena galdu dezakela, bai? 1985ean ari ginean, urte honetan Ronald Reagan, presidente Estatu Batuarrak UNITA babesten zuela iragarri zuen. Baina aldi berean, Amerikako Estatu Batuetako Kongresuak atera zuen lege bat, grazia handia egiten ez zion Reagani, baina ez zuen besterik izan onartzea baino. Eta izan zen apartheid aurkako osoko akta, bai? Eta akta honen arabera, Amerikako Estatu Batuetako Kongresuak eskatzen zion Hego Afrikari presoen askapena, betezeren Nelson Mandelarena, simbolo bat bihurtu egin zela munduan, larrialdi egoeraren amaiera, adierazpen eta hautaketa askatasuna Hego Afrikan, eta aurrel baldintzari gabeko negoziazioak ematea gehiengo beltzaren ordezkariarekin. Orduan ikusten dugu, bai arlo militarrean, diplomatikoan da politikoan, etengabeko mugimenduak daudela. Orduan, iristen geha 1987 eta hemen ikusten dugu, UNITak Angolako barnealdearen zati handi bat kontrolatzen duela, MPLak aldiz hiri nagusia kontrolatzen ditula, eta, airearen nagusitasuna kubatar hegazkinei esker daukala, baina hirien arteko mugimenduak airez edo konboi eskoltatuetan bakarrik egin zitezkela, bai? Beste gertakizun garrantzitsu bat ematen da Angolatiko oso urrun, eta da, 85ean Mikhail Gorbachev izendatu egin zutela Sobiet Batasuneko lehen idazkari bezala, hau da, presidentea. Eta bera abian jarri egin zituen hainbat erreforma, perestroika eta glasnost izenekoa, beste batean luz eta zabaliz hitz egin dezakegula honi buruz. Kontua da, ikusten dela barne kontraesanak eta gatazka barne tentsio handia daudela Sobiet Batasunaren barruan, eta ikusten da Ronald Reagan areagotzen baldin badu bere oldarkotasuna Sobiet Batasunen kontra, Mikhail Gorbachev jokatzen du kontrako karta, hau da, jaitsi nahi du tentsioa Amerikako Estatu Batuarekin. Eta horretarako hainbat elkarrezketa eman ziren distentsio nuklearraren inguruan. Ikusiko dugu hause izango duela eragina etorkizunean. Eta urte honetan, 87an oso garrantzitsua izango dela, gertatuko da bataila garrantzitsu bat, Longa ibaiaren bataila, irailean eta urriaren artean. Kasu honetan, esan dugu Hego Afrika unitari usten diola pisu gehiena eramatea, baina laguntzen dio. Baina kasu honetan, Hego Afrika esaten den bezala haragi guztia jartzen dula hor parrilan, eta 2000 soldadu bidaltzen ditu, blindatuekin eta gazkinekin, eta unita laguntzen du zertara. Angolatarrek ofentsiba bat abian jarri dute,
Lonba ibaia Mabingaran zeharkatzen saiatzen ari zirela, hortxe txikitu egin zituzten Hego Afrikarrak eta Unitako tropak, bai? Eta behartu egin zituzten tropa horiek Kuitoko nabale izeneko herrira erretiratzea. Hau nola gertatu zen? Bueno, kontua da. Sobietar Batasuneko kontseilariak bazeudela, milaka, operazio bat diseinatu egin zutela, Unitaren kuartel nagusi hartzeko Haman, bai, Mabinga hiriaren mendebaldean. Bertan, Unitak lurreratze pista garrantzitsu bat zuelako Hego Afrikako aireko armadak erabiltzen zuena, Unita armaz eta horniduraz hornitzeko, eta baitare diamanten trafikoa ateratzeko bertatik. Bueno, kontua da, Sobietarrek pentsatu zuten kolpe bakar batekin guztiarekin bukatuko dugu. Eta, bueno, kubatar tropek ez zuten garbi ikusten hau, ez zeuden oso ados nola planteatzen zuten, eta erabaki egin zuten kanpoan gelditzea. Bueno, zuek aurrera egin nahi baldin bazute, aurrera jarraitu. Orduan, Sobietarrak eta Angolatarrak erabaki zuten Hama hartzea. Baina kontua da, ofentsiba hau ez zela lehen aldiz gertatzen zela. Izan ere, 85etik 4 aldiz saiatu egin ziren beti bilbide eta taktika berdinak erabiliz. Orduan, ez egon usteke berako tarterik, bai? Eta, bueno, nahi zuten kolpe bakar bat erabakigarria eta gerrarekin bukatzeko, baina gauzak oso gaizki atera zitzaien, eta gainera, Sobietarrek ez zuten pentsatu Hego Afrikarrek parte hartu zezaketela zuzenean, bai, eta zeuketen B plan bat kasu honetan erabiltzeko Hego Afrikarrek zuzenean esku hartzen baldin bazuten, eta hau izan zen zehazki gertatutakoa. Eta, bueno, ezin dute esan, abisatuta zeudela, ze Ronnie Kalsrisk, MK-ko, hau da, unkonto guezigueko komandantea zena, ohartarazi egin zien, bai, Namibiatik Hego Afrikako indarra armatuen inbasio bat prestatzen ari zela. Bueno, kontua da. Oso gaizki ateratzen da ofentsiba hau, eta momentu okerrenean Sobietar kontseilariak helikopteroz ihes egin zutela, ebakuatu egin zituztela. Hau koldarkeri bat izan zen? Ez dakit, ez dut uste. Nik pentsatzen dut nahi zutela saiestu erortzea preso Unita edo Hego Afrikarren eskuetan. Bai, ze baza oso garrantzitsua matea izango litzateke. Baina hau egiten, alde batetikan Angolako tropek morala erori egin zan berehala, eta gainera utzi egin zuten Angolako indar armatuak norabiderik gabe. Orduan ikusten dugu bat-batean, ordura arte gutxi gora bera MPLA berreskuratzen baldin bazegoen lurraldea, hau estaskatzen ari da, eta ja oreka pizkat Unita eta Hego Afrikaren alde erortzen ari dela. Bestiak esaten zuen moduan, nola aldatzen diren gauzak, kamarada. Fueron a por lana y volvieron trasquilaos. Hala da. Eta kontua da, orain zer egin, hau ikusita, gainera, idei bat egiteko, ze punturaino izan zen garrantzitsua, hau ezela izan eskaramuza bat, bai, handikan hurbil, azaroren 9an, Afrikan Bigarren Mundu Gerratik gertatu zen lehen tanke bataia gertatuko zen, bai? Hego Afrikarren Olifant tankeak, Angolako herrindar armatuen 16. brigadako T-55 tankeak erasotu egin zituzten, Txambinga ibaitik gertu. Hemen Angolatarrak eta baita Kubatarra borrokatu egin zuten. Osea, tanke bataia oso potentea gertatu zen. Bai, kontua da, ez dute lortzen egoera horrek estabilizatzen, eta Kuban hartzen dira erabaki oso potoloak. Bai? Eta erabakitzen du Kubako Fuerzas Armadas Revolucionarias, hau da, armadako estatu nagusiak erabakitzen du Kuitoko nabalera errefortzua bidaltzea eta Hego Afrikako erosoaldia geldiarazteko. Honi deituko zioten maniobra 31. aniversario. Eta zehazki zer izango da? 3.000 soldadu 700 ibilgailu bidaliko dituzte, batez ere artilleria eta bar. Leopoldo Zintra Frias, Polo ez izenez ezaguna den general kubatarra, eskarmentu handikoa Etiopian, bai, Kuitoko nabaleren defentsa buru jarri egin zuten. Eta, gertatu zen, oso denbora laburrean Kubako misio militar Angolan 15.000 soldadutik asko direla, 50.000 soldadura igo egin zela Hego Afrikarren erasoaldia geldiarazteko. Hau suposatu zuen berriz nolabait esateko karrota operazioa
operazio bigarren bat, bai, aireko eta itsasoko misio masibo bat, eta gainera gertatzen da egoera honetan, arestian aipatutako Mikhail Gorbatsov, tentsioa jaitsi nahi zuela Amerikako estatu batuekin, erabaki egin zuen Angolarako arma hornidura etetea. Orduan ikusten dute kubatarrek ez daukatela denbora asko, irabazteko edo buelta emateko egoera latzoni. Kubatarrek bidatzen dute dauzkaten tropa hoberenak. Eta abenduaren 5ean, 50. elitiko dibisiko kideak Kuitoko nabalera iritsi egin ziren, bai? Eta ja bereien presentzia hutsarekin, angolatar tropei, konfiantza eman zieten, ze guztiz desmoralizatuta zeuden. Eta nola planteatzen dute bataia? Bueno, Hego Afrikarrak gauzak diren bezala aipatu behar da oso onak ziren, oso militar onak ziren, oso ondo trebatutak, eta batez ere mugimendu gerra oso ondo menderatzen zuten, bai? Hau, gogoratzen du Alemaniar armada bigarren mundu gerran. Ze gertatzen da, kubatarrek erabakitzen dute, Hego Afrikar daukaten abantai hori, anulatuko dugu. Nola? Behartuko dituzte UNITA eta gerrilaria direla. Taia klasiko bat borrokatzera, eta Hego Afrikarri kenduko diete mugimenduaren abantaia toki zehatz batean borrokatzera behartuz. Eta hor, toki finko batean, arteriako arresi bat antolatu egin zuten, Hego Afrikako armada atzeratzeko, begiraleak sartu zituzten Hego Afrikako tropen atzera guardian, informazioa zehatzagoa lortzeko, lubaki eta hangar sistema indartua prestatu zituzten helikopteroentzat, eta mina pilo bat jarri egin zituzten. Hau, erabateko garrantzi izango duela Kuitoko nabalen, gero madarikazio bat bihurtuko da gerra bukatzerakoan, zemina horiek hor jarritzen dute gaur egun, nez eta garbiketa lanek aurrea egiten ari diran. Bueno, kontua da, Hego Afrikako tropak eta unitak indar garrantzitsu bati aurre egin behar zioten kokak leku finko bateko borroka estatiko batean. Bai? Eta hor izan zen kubatarrek lortu zutela anulatzea beraien abantaia. Eta, bueno, kasu honetan, hiriko Kuitoko nabaleren defendatzaileak Abila Guerrero koronelak antolatu zituen, eta, bueno, iritsi ziren adibidez, ibiltzen ez ziren, mugitu ezin zitezken ondatutako T-55 tankeak, erabili zituzten artilleriako posizio finka bezala, tanke hauek lurperatuz, eta bakarrik kanpoan torreta utziz. Eta, Carlos, bueno, hau zerbait gogoraraziko dizu, ez? Ez dakit. Zerbait gogorarazten dizu? Bigarren mundu gerran, Sobiet Batasunean Kursk izeneko 1943ko bataian. Claro, noski. Taktika berdinak eta printzipio berdinak erabili zituzten. Non ikusten dugu, Sobietar doktrina defentsiboa aplikatu zutela kubatarrak. Bueno, kontua da, hemen borroka oso gogorra gertatuko da, hainbat asteetan zehar, eta bitartean, Kuitoko nabaleren bataiak eraginai egingo du diplomazian, ze ez da gelditzen. 1988ko urtarrilaren 28an, Ronald Reagan, Amerikako Estatu Batuetako presidentea, Hego Afrikako Kongresu Nazionaleko Oliver Tambo, harrera egingo dio Washingtonen, bai, eta hau suposatzen du errekonozimendu oso handia, eta hau adibidez, Hego Afrikako apartheid gobernuari oso gaizki etorri zitzaion, bai. Afrikako Kongresu Nazionalak aitortu egin zion Reagani, alderdi anitzeko demokrazia baten alde egingo zuela, eta apartheid osteko ekonomia, ez zela sozialista izango, baizik eta merkatu ekonomia bat izaten jarraituko zuela. Nolabait estatu batuarrak lasaituz errekonozimendu horren truke. Bitartean, Kuitoko nabale jarraitzen dute borrokak, eta otsailak eta martxoa artean, unitak eta Hego Afrikak 4 eraso egin zituen, eta, hemen berriz ere, arestian aipatutako mina zelaiek, artilleriak eta Kubako hegazkinek gelditu egingo dituzte eraso hauek. Eta, izan ere, Hego Afrikako armadak 3 Olifant tanke galdu egin zituen, eta Kubako tropek harrapatu egin zituzten. Eta, hainbesterako izan zen hause, ja apirilan,
erabaki zuten Hego Afrikako tropek Kuituko nabaletik erretiratzea. Bai, orduan Kuba eta Angolaren MPLaren garaipen bat izango zen. Baina egoera honetan, momentuan ezekiten, gaur egun badakigu, gobernu Hego Afrikarra beldur zan, hortik aurrera, kubatarren hegazkinek esote ziren gai izango Hego Afrikako lurraldea bombardatzeko. Eta egon ziren momentu batean, mai gainean jarri egin zuten, Hego Afrikak izkutuan lortutako bomba atomikoak erabiltzea. Bai, Israel bezalaxe, Hego Afrikak lortu egin zuen bere bomba nuklearrak. Bai, baina nolako diren gauzak, Amerikako Estatu Batuak hori jakinda ez zion inoiz hori esan. Bueno, kontua da, Aparjedeko gobernuak 6 bomba nuklear zituela, eta, erabiltzekotan, Luanda, Angolako hiriburua bombardatzea pentsatu egin zuten. Eta honetarako gainera, sistema egokiak zeuzkaten misil hauek erabiltzeko. Eta sistema hauek Jeriko izena zeukaten. Eta, Carlos, izen honekin, nondikan zetorrela, uste duzu? Esango nuke, Israeleko estatu zionistatik, agian, izan okerrez baldimanago, Hego Afrikak eta Israelek batera eraman zuten programa nuklearra izkutuan ere, bai. Orduan, Hego Afrikako apartheid estatu horrek, Israelekin harreman oso estua zuen. Hola da, eta ez bakarri Jeriko misilen sistema eta bomba nuklearra, bezik eta urte luzetan Hego Afrikako armadan erabiltzen zen fusila, Galil zan, eta Galil, jende guztia daki, Israelen fusil bat dela, bai. Ikusten dugu, azkenean, asko kostata, Kuitoko nabalen jokatu zen dena, nola baite esateko. Kuitoko nabaleko bataia famatu hori, Hego Afrikaren galerarekin Hego Afrika negoziatzera behartuta egon zen. Hau da, aurrekoan esaten genuen moduan, futbolaren metafora hori, nola partiduaren bigarren zati hori oso ondo egin dezakezu, baina azken segunduan gola sartzen baldin badizute, partida oso galtze duzu. Hauxe izan zen gutxi gora bera Hego Afrikari gertatu zitzaiona, ezta? Hala da. Nola itxi zen kapitula gutxi gora bera? Bistan da, gatazka militar honi, amaiera politiko bat eman behar zitzaiola, baina hau ere esan erraza, bai? Orduan, 1988ko maiatzean, lehen elkarrizketa txanda hasi zan, bai? Chester Crocker, zela Reagan administrazioko diplomatiko estatu batuar bat, berak antolatu egin zituen elkarrizketa hauek, eta Londresen gertatu ziren, baita Egipton da hainbat tokitan, eta hasieran izan zen Hego Afrika, Estatu Batuak eta Angolaren artean, baina gero eraginkorrak izateko gehitu egin zuten Kuba elkarrizketa hoietara. Naiz eta Estatu Batuarre berriekin nahi ez, biztan zegoen Kubari gabe ezintzela itxi kapitulu hori. Eta negoziaketak, hor hasi ziren, ez ziren bat ere errazak izan. Os americanos, lá nos Estados Unidos, por exemplo, nas salas de reuniões, na sala onde tem ar-condicionado, mesmo no restaurante, não se pode fumar, né? E por isso foi uma surpresa e na reunião estar aí o resqueio a poluir. Yo, muy satisfecho, con toda intención, fui con mi tabaco para darle un toque cubano a las negociaciones. Los cubanos fumamos tabaco y somos los primero hay una primera discusión sobre el cese del apoyo de Estados Unidos a la UNITA y creo que le dice a los angolanos, pero el cese del apoyo de Estados Unidos a la UNITA es un problema entre angolanos y norteamericanos, no es de cubanos. Cuando vino el punto de la retirada cubana, en que estábamos dispuestos a estar hasta que se liquidara la PAJEI, pero los angolanos no estaban de acuerdo en llevar la cosa tan lejos y la solución que habíamos acordado, solución global con retirada total. Orduan, negoziaketak ez ziren iristen toki zehatz batera, ondorio zehatz batera, eta kasu honetan kubatarrek erabaki egin zuten laguntzea
Ego Afrikarrei, venga, bultzada bat ematea, benetan erabaki bat hartzera. Eta nola egin zuten, bereien mig hegazkinak bidali egin zituzten eta Ego Afrikako posizioak erasotu egin zituzten Kaluekeko urtegitik gertu, hau Angolan gertatu zen. Hortik aurrera Ego Afrika ikusizun, iritsi bertzela akordio batera, bai? Eta, hemen nola lortu egin zuten? Azkenean, erakutsiz, nola bait, inor ez du galtzen, hauteskundetan gertatzen den bezala, ez da inor inoiz ez duela galtzen, oso gutxik aitortzen dute galdu egin dutela. Eta kasu honetan erabili zuten formula izan zen, Ego Afrika adosten du Angola eta Namibiatik ateratzea. Honela, kubatarrek esan ahalko dute Ego Afrikarra arrazista bota egin dituztela. Aldiz, kubatarrak Angolatik jungo dira, eta honela, Ego Afrika arrazistak bereien etxean esan ahalko dute kubatar komunistak Afrikatik bota egin dituztela. Orduan, guztiak irabazten dute, bai? Eta honela, gatazka bukatuko du Angolatarren arteko gatazka bat izaten, bai? Eta, azkenean, hause aurrera jarretuko zuen, eta 88ko azaroaren 11 eta 15 artean, Ego Afrikako azken tropak Angolatik atera egin ziren Namibiarantz, bai? Abenduan, 22an, MPLak, Ego Afrikak eta Kubak New Yorkeko bake akordioak sinatu zituzten. 255. ebazpena, nazio batuena, aplikatzea, eta Angolatik eta Namibiatik tropa kubatar eta Ego Afrikar guztiak erretiratzea erabaki egin zen bake akordio hauetan. Hilabete batzu berandugo, 89an, ekainean, hain zuzen ere, Zairen, Badoliten, MPLA eta UNITak elkartu egin ziren eta bake akordio bat adostu egin zuten. Sueten bat adostu zuten eta erabaki zuten UNITako kideak administrazioan, gobernuan eta Angolako indar armatuetan sartzea eta aldi berean beste herrialde batzuek Angolako gaietan esku sartzerik ez izatea, bai? Ematen zuen, bakea, kasi eskuragarri zegoela. Bitartean, Namibian, azaroaren 7 eta 11 artean, lehen hauteskunde librea gertatu ziren. Eta kasu honetan, SWAPO alderdi politikoa bilakatuta, garaitu egin zituen, eta Sam Nujoma Namibia independenteko lehenbiziko lehendakaria izango zen. Hurrengo urtean, 90an, martxoaren 21an, Namibia independentzia izan zen, guztiz, eta kasu honetan, merkatu libreko ekonomia bat izatea, alderdien hitzeko sistema politikoa eta hauteskunde libreak izatea batzi egin zuten. Ahaztu egin zeite ipatzea, 89an, Kubak New Yorkeko bake akordioi jarraituz, atera egin zan Angolatik, eta Operazion Tributo egingo dute non eta Kuban, hau da, Afrikako misio internazionalistetan eroritakoen gorpuzkiak aberriratu egin zituzten, eta Kubako udalerri bakoitzean omenaldia jaso egin zuten. 1980ean gaude, ikusten da Angolako gudaren ondorioak auzolagunei ere modu guztiz positiboan ere egin ziela, aipatu dugu Namibiako kasuan, baina urte horretan bertan Nelson Mandela askatzen dute, eta, Fidel Castrorekin elkartzen da. Well, my president. My brother. Presidente, my brother. How are you? My brother. Please. Very nice to see you. Están contentos de verlo. Please sit down. Están contentos. Por favor, tenga bien sentarse. Please sit down. Siéntese. Now, one thing before we say anything. Una cosa antes de hablar, nada. Before we say anything. Antes de hablar absolutamente de cualquier tema, you must tell me when you are coming to South Africa. Me tiene que decir cuándo viene para Sudáfrica. You see, no, just a moment. No, un momentito. Es seguro, si yo recibí. The sooner the better. And we have had a visit from a wide variety of visitado una people. gran cantidad de personas. And our friend Cuba, Y nuestro amigo Cuba, which helped us in training our people, que nos ayudó a entrenar a nuestra gente, gave us resources to que nos get dio on with our recursos, struggle, que nos ayudaron tanto en nuestra trained lucha, our people que as entrenó a nuestros doctors and so combatientes, a on. nuestros médicos.
You have not come to our country. Cuba no ha venido a visitarnos, usted no ha ido a visitarnos. When are you coming? ¿Cuándo viene? No he visitado a mi patria I surafricana. haven't visited my South African homeland La yet. quiero como una patria. I love it as a Quiero por él homeland. y por el pueblo. I love it as a homeland as I love you and the South When African are you people. coming to South Pero Africa? ¿cuándo viene a When? Sudáfrica? Creo que va a tener que ser hoy mismo. Va a I tener think it will have to be today. I will have to fly back with you. No, you are very, very, very. Claro, hau lortu egin zan, eta baina, bueno, MPLak baita ere, peaje bat ordaindu behar du. Bai, eta 81ean marxismo-leninismoa ustea erabakitzen du, eta Angola merkatu askeko ekonomia bihurtu egin zan. Bai, alderdi anitzeko sistema politiko batekin eta hauteskunde libreekin, eta honek Angolan mehatze enpresa handiei ireki egin zien. Zan, bueno, ja nolabait esateko ekonomia sozialista bat bihurtu, bai? Kubako azken tropak atera ziren, eta, bueno, Mandela bisitatu egin zuen Kuba, lehenbizi modu pertsonal batean, eta gero Hego Afrikako presidentea bezala. Baina hau suposatu alzuen gerraren bukaera, tamalez ez, zen eta 1981ean, eta gogoratu dezagun, oraindik ez dakite, baina Sobiet Batasuna desagertuko da abenduan, akordio batzuk sinatu egin ziren Portugalen, Bizesen, UNITA eta MPLaren artean, gerra gelditzea erabaki zuten eta hauteskundea deitzea. Urrengo urtean eman ziren, 82an lehen hauteskunde libreak, Nazio Batuen erakunderen kontrolpean parte hartze masibo batekin, eta MPLA izan zen garaile. Baina gehiengo absolutua lortu gabe, eta bigarren itzuli bat egitera behartuta zeuden. Kontua da, UNITA ez zituela emaitza hauek onartzen, eta, Luandan UNITak ordezkaritza bidali zuen negoziatzeko, 82ko urrian, eta hemen gertatu zen, zegoen tentsio guztia estanda egin zuela. UNITak 400 soldadu inguru zituen Luandan, bere generala babesteko, eta gertatu zen, arma biltegi batek estanda egin zuela, Luandako aeroportutik gertu, ez dakigu norke eragin zuen. Eta, estanda egin zuen indarkeria UNITA eta MPLaren tropen artean. Bai, UNITak turismo hotelean zegoen, eta hiriburuaren erdigunean, eta, hauek saiatu egin ziren ateratzen Luandatik, baina bitartean tiro egiten zieten alde guztietatik, UNITako general asko hil egin ziren, eta, berriz ere, abian jarri gintzan gerra zibila UNITA eta MPLaren artean. Baina UNITari gaizki aterazi zitzaion hause, zen eta 83an urrengo urtean Nazio Batuek zigorrak ezarri zizkion UNITari, hau da, armak eta erregaia enbargatu egin zizkion. Urte batzu berandugo, 6 urte berandugo, 89an UNITako generala zen Jacinto Bandua desertatu egin zuen, eta UNITaren gainbehera militarra adierazten zuen nolabait. 3 urte berandugo, 2002ko azaroren 22an, Angolako herri armadak Jonas Savimbi, UNITako sortzailea, hil egin zuen, eta hau suposatu zuen Angolako gerra zibilaren amaiera. Eta, honekin bukatuko litzateke podcast hau, bai. Nolabait amaiera amateko, aipatu nahiko nuke, Hego Afrikako hiriburuan, Pretorian, badagoela Freedom Park izeneko parke bat, bai, eta bertan monumento badagola, Sikumbutu Wall izenekoa, non 2106 kubatar soldaduen izenak idatzita daude. Eta bestaldetik, Windhoeken, Namibiako hiriburuan, badagola Fidel Castro Street izeneko kale bat. Eta ez da kasualitateagatik, baizik eta Aristian aipatutako guztiarengatik. Hau guztiare, badu bere alde ilun bat, noski, dena ezen polita izan, akats asko egin ziren, baina oso adierazgarria izango zen, 89etik aurrera Kuban izango ziren epaiketa batzuk, Arnaldo Ochoa generala eta beste goi kargu batzuk, atxilotu eta epaituko zituzten, ze Angolan zeudela, bolia,
diamanteak eta drogeekin trafikatzen ibili ziren, hau, bueno, agerian gelditu zen, eta Kolonbiako Medellingo kartelarekin harremanetan zeudela, bueno, hau guztia atera zen, eta, bueno, oso esanguratsua, oso lurrikara handia, politiko handia suposatu zuen Kuban, eta nazioartean baita ere oso famatua izan zen, azkenean, Ochoa generala zela, esan edonor, esan Kubako heroia, Etiopian izandako arrakastengatik eta oso general garrantzitsua izan zen, bera eta beste goi kargo batzuk heriotzara zigortu eta fusilatu egin zituzten. Bueno, Carlos, hau izango litzateke gutxi gorabehera Angolaren independentzia eta gerra zibilaren kontakizuna. Esango nuke, nahiko luzea ez audioa baizik eta kronologikoki, ze historia hau hasi dugu egia esan, bueno, aro modernotik esan daiteke, baina gatazka bera ikusten da nola 40 kada amaieran hasten den, independentzia 75ean, eta aipatu ez moduan azken akordioa edo gerraren amaiera ematen da 2002an. Orduan gatazka hau, luz edoa historian. Bueno, letretakoa naiz, baina 27 urte inguruko gatazka bat da. Bai, Militarki esan nahi dut, ez da hautza gaberdiko ustula. Bai, eta aktore oso ezberdinekin, eta, bueno, izan zen xake partida bat, xaki partida handiago baten barruan, gerra hotza izan zena, eta bar, ez? Bai, Carlos, horregatikan iruditzen zitzaigun hain garrantzia eta interes zuela, eta interesgarri izan zitekela entzulentzat. Eta historia ez da hemen amaitzen. Gaur egun, 2025ean gaude, urte esete pasa dira angolatarrek beraien bizitzarekin aurrera egin zutela, gauzak desente aldatu dira, gaur egun Angola oso desberdina da, eta gaur egungo mundua bera ere oso desberdina da. Aipatu ditugun potentzia asko, Sobietar Batasuna ez da existitzen, Kuba, Kubari dedikatuko diogun saio edo serie honetan aipatuko dugu, nola dagoen Kuba, eta hortaz aparte ere, ere ikusten da, estatu batuak potentzia moduan ez direla garaikoa. Hegemon territorial hori, botere hori, mundu multipolar baten aurrean gaudela, gauzak aldatzeoaz poliki-poliki, eta zer esanik ez, Hego Afrikan. Apartheid sistema hori jada desagertuta dago, egin baten, horre gaur egungo ere ematen dira arraro batzuk, baina mundu aldatu da. Angola aldatu da, mundu aldatu da, gu aldatu gera ere, baina hori beste historia bada. Agian, torkizunean, Angola, gaur egungo Angola landu beharko dugu, aukera bat dugu behintzat, eta hala bada, espero, Josetxo, zu bide lagun izatea berriz. Josetxo Otegi, historialaria, eskerrik asko parte hartzeagatik GZ podcast honetan, beste euskerazko podcast batean, mila esker. Zaite estrompatu, Carlos, ni naiz eskertuta daguna. Eta, bueno, espero dut entzulentzako, naiz eta pizka luzea izan, interesgarria irudituko zaiela. Bai, eta, bueno, atsegin hundiz, egingo nuke bigarren parte hori, denborak esango du. Hala da. Laster arte. Aio.